indarrean dauzkan irizpideekin, baina baita ere, han bildutako persona batzuen jokabidea egokia eta zuzena izan zen edo ez aztertzeko. Eta honekin lotuta, Ertzaintzak Loiun flotillako kideen harreran izandako jarrera salatzeko manifestazioaren aurretik prentsaurrekoa eskaini dute Elkartasun ontzidiko kideek, larun batekoak bezalako eskuartzeak ez normalizatzeko deia egin dute eta instituzioei jardurak euren gain hartzeko eskatu diete. Garazi Castaño. Global Sumus flotilla taldeko kidek prentsaurrekoa eman dute larun batean Loiuko aireportuan poliziak egindako jarduera salatzeko deitutako manifestazioa hasi aurretik. Bilboko Arriaga antzokiaren aurrean eskuartzea salatu dute eta adierazi dute irudiek beren kabuz hitz egiten dutela. Atzo ez ginen oztopatzen harin inoren bidea. Harrera ugari egin ditugu Loiun eta atzor arte ez da sekula arazorik izan. Ez da noski inolako kasualitatea ertzaintzarik egon ez denean ez da arazorik egon aireportuan. Haiek etorri ziren Palestinarekiko elkartasuna eta flotillaren arima mostera eta kolpeen gainetik herri baten duintasuna amaigabearekin eta elkartasun erraldoiarekin egin zuten topo. Mobilizazioetan kolore guztietako eskuartze eta presentzia poliziala ez normalizatzeko deia egin dute. Agerraldian, ertzaintzaren borrakadek eta kolpeek eragin zizkieten lesioen irudiak erakutsi dituzte horrekin batera. Ertzaintzak sionismoarekin duen lotura salatu dute tartean polizia autonomikoak erabiltzen dituen sistema teknologikoekin. Sionismoarekin loturak moztu eta espiral hori usteko deia egin dute. Hitzartzearen ostean flotillako kidetako batek hartu du hitza. Solo añadir que hemos ido a Palestina ocupada para hacer una pequeña ventana hacia el mundo, para que se visibilice y se vea lo que están pasando nuestros hermanos y hermanas palestinos y palestinas. Y sabíamos a lo que nos exponíamos, lo que nos esperaba, lo que no nos esperábamos, lo que ha pasado ayer, que no tiene nombre, ni pies ni cabeza. Amaitzeko Israelgo kartzelan arabez jasota zegoen eta bertan ikusi zuen mezu bat irakurri du. Leo un mensaje en árabe en una de las celdas que ponía, si alguien lo lee puede pasar el mensaje al mundo, que si el mundo supiera las atrocidades y que se cometen detrás de esas rejas, a presos tanto adultos como menores, abusos sexuales, tanto de carceleros a presos como de animales hacia presos, que el mundo no solamente lloraría lágrimas, sino acabamos todos llorando sangre. Para que os hagáis a la idea de lo que está pasando allí, todo el mundo sigue mirando hacia otro lado. Eso se tiene que parar ya, por favor. Y los que tengan que mover pila, hacer cosas, que lo hagan. Eta larun batean jazotakoaren harira Israelek hipokrita deitu dio Sánchezi Ertzaintzak flotillako ekintzaileekin izandako jokabideagatik. Espainiar estatuak herrialdean duen negozio arduraduna deitu du Ertzaintzak flotillako ekintzaileen aurka izandako jokabideaz azalpenak eskatzeko. Gideon Sar Israelgo atzerri ministroak hipokrisia egotzi dio Pedro Sánchezi sare sozialetan argitaratutako bideo batean Espainiar estatuak Israel zikintzeko txapelketa irabaziko lukeela baieztatu du. אני מניח שבלי קושי ממשלת ספרד בראשות סנצ'ז הייתה לוקחת את המקום הראשון, הייתה לוקחת את הגביע. Hain zuzen, Israelgo gobernuak Francisca Pedros Espainiar estatuaren enbaixadako negozio arduraduna deitu du Ertzaintzak flotillako ekintzaileen aurka izandako jokabideaz azalpenak eskatzeko. Atzerri ministerioaren ohar batean baieztatu denez, inork ez du Espainiar estatuko agintarien indarkeria gaitzetsi ez Pedro Sánchezek, ez da ministro bakar batek ere. Eta apaltasuna aipatu arren harro azaldu da EAJ hauteskundei begira Landakon egindako mitinean. Jeltzaleek aurreko belaunaldiek egindakoa goraipatu dute eta Euskal Herria Bildu zein PSE gogor kritikatuz aurkeztu dute haien burua ziurtasunaren berme gisa. Udal eta foru hauteskundei begira EAJ ziurtasuna eta lidergotza bermatzen dituen aukera bakar gisa aurkeztu du bere burua Durangoko Landako gunean. Zer eskatzen dautzuegu zuei gure ordezkariei humiltasuna, zuen herriarekiko eta berriarekiko grina eta zintzotasuna.
Apaltasuna eskatu die Estebanek alderdikideei hitza hartu bezain laster. Jarraian ekin dio ordea besteekiko alderaketak egin eta EAJaren jarduna txalotzeari. Nosotros no nos escondemos, pero lo cierto es que en Euskadi hay algunos que se camuflan. Unos días dicen una cosa y al día siguiente la contraria. Aquí actúan de una manera diciendo no y en Madrid de otra diciendo sí a todo. Hego Euskal Herriko erakunde guztietan bazkide izan arren, PSren aurka ere egin du haien proiektua zein denez jakitea egotzi die. Luego hay otros que parecen necesitar marcar perfil político y estar en los medios continuamente, hablando a menudo sin datos. Estatuan biziden testuinguru politikoari buruz, Estebanek esan du oso zaila ikusten duela Sánchezek legegintzaldia amaitu ahal izatea arduragabetzat jo du 2026tik aurrera gobernatzen jarraitzea. Esango neuke arduragabekeria litzatekeela 2026tik aurrera jarraitzea. Norabide argirik gabe, aurrekonturik gabe, gehiengo egonkorrik gabe, agenda kontrolik gabe, eta apaitegietako eraginarekin giro politikoan. Arduragabekeria. Eta Aitor Estebanek legegintzaldiaren amaierari buruz duen ideia errespetatzen duen arren ez duela bat egiten erantzun du Moncloak. Espainiar estatuko gobernuko iturriek berretsi dute Sánchezek legegintzaldia 2027ko udara arte agortzeko asmoa duela. Lasaitasuna adierazi nahi izan dute Moncloako iturriek Estebanek igande honetan EAJak 2027ko udala hauteskundetarako urtebete geratzen denean Durangon egin duen ekitaldian esandakoaren inguruan galdetuta. Eta oroimen gaiak ere ditugu eskuartean, Txiparta elkarteak beste urte batez faxisten kontrolpeko ezkabako gotorlekuan egon ziren 6.000 presoen omenezko ekitaldia egin baitu asteburu honetan. Mendiko ekialdeko magalean ezkabako gotorlekuaren ateen aurrean bertatik desobiratutako pertsona baten gorpuzkien argazkia ikusgai zutela. Helburutu dute aurtengo omenaldia, bertan espetxeratutako 6.000 pertsonak izan zituzten gogoan eta bereziki 1928ko maiatzaren 22an. Ihes egin zuten 800 preso ingururen omenez. Horietako gehienak ondoren exekutatu zituzten eta 3 bakarrik lortu zuten ihes egitea. Hau ez gain ezkaban gaixotasunen edo zaurien ondorio hildakoei ere aipamen berezia egin zieten eta hainbat kasutan presoen ondorengoek hartu zuten hitza. Txinparta elkarteak 30 urte baino gehiago daramatzalanean gotorlekuan gertatutakoari buruzko memoria berreskuratu, ikertu eta zabaltzeko frankismoaren biktima guztien duintasunaren alde. Horregatik, mugarritzat jo izan du ezkabako gotorlekua memoria demokratikorako leku izendatu izana pasaden urtarrilean. Sin duda, se trata de un hito muy importante y nos hubiera gustado poder ofreceros más información sobre lo que supone esta declaración y cómo va a afectar a este lugar. Pero hasta ahora ningún otro detalle se nos ha ofrecido al respecto y seguiremos esperando. Gogora ekarri dute ordea ordutik ez dutela berri gehiagorik eduki izendapenaren ez da jarraian eman beharreko urratsen inguruan. Era berean kritiko agertu dira berriz ere Txinparta elkartea Iruñeko udalak planteatzen duen erorien monumendua moldatzeko proiektuarekin honen erabateko eraispena aldarrikatuz. Bestelako gaietan ere aipatuko dugu ospitalera helikoptero zeraman dutela Udalatx mendian istripua izan duen emakumea. Eroriko baten ondorioz 33 urteko emakumeak ezin zuen bere kabuz oinez jarraitu, azkenean helikoptero zatera dute menditik ospitalera eramateko. Eta berriz nazioartera begira jarriko gara aipatzeko gutxienez 14 pertsona hil dituela Israelek Libano hegoaldean ebakuazio aginduen ondotik. Libanoko osasun ministerioko iturriek ohar baten bidez esan dute Sir Al-Garbia hirian gertatu dela erasoetako bat, han 11 pertsona tartean ume bat eta 6 emakume hil dituzte eta 9 lagun zauritu, horietatik 4 emakumeak. Bestalde, Libanoko ANN albiste agentziak jakitera eman du Israelgo armadak
privatieren kontrako erasoak areagotu dituela, hain zuzen ere ohartarazi du beste 3 pertsona hil dituztelaan eta zenbait eraikin suntsitu. Eta albistegi amaitu aurretik informazio praktikoa berrituko dugu ere, esango dugu autopilaketarik ez dagoela, jada AP 78 errepideko 12. kilometroan Arakaldon Bilboko norantzan hori bai bi errei itxita mantentzen dira oraindik ere uneotan, eta bestalde aipatuko dugu ere ohiko autopilaketak izaten ari direla Bilbo inguruan, Leioa, Barakaldo eta Galdakaoko sarbideetan. Informazioaren aria. Eta egunero bezala goizeko 7:00 diren honetan gaur Garaketa Naizek dakarten editoriala entzuteko unea iritsi zaigu. Gaurko lerroburua berriak balira bezala bakarrik baleude bezala da. Berriak balira bezala, bakarrik baleude bezala. Atzo, EAJko 2 buruzagi nagusiek, Aitor Estebanek eta Imanol Pradales lehendakariak hauteskunde aurreko kutsu nabarmeneko agerraldian esan zuten, herri bat benetan gidatu nahi duen alderdi baten ordezkari direla, baina ez zioten aipamen bakar bat ere egin bezperan mundu erdiko albistegietan atera zen ertzaintzaren loiuko esku hartzeari, Gazarekin solidarioa den ontzidiko kideak kameren aurrean jipoitu zituzten arren Israelek baitu, gaizki tratatu eta deportatu ostean euren senideek harrera egin behar zietenean. Indar irudi bat transmitetu nahi baduzu, ezin diozu errealitateari eta zure erantzukizunei muzin egin. Ausardia behar da. Segurtasun sailburu Bingen Zupiria behar bada, inor baino urrunago joan da bai, ertzaintzaren jardura basatiak agindu gabeak zirela esaten, eta erantzukizunak bere gain hartzen, baina eskolan jada ikasten dugun bezala zure barkamen eskaerari, baina bat eransten badiozu, utxal bilakatzen da arduren onarpen hori. Askoz gehiago zure buruzagi politikoek kontuak ematetik libra daitezen amu gisa egiten badituzu adierazpenok. Estebanek apaltasuna eskatu zekin zion mitinari, baina bere hitzaldian harro agertu zen bertaratutako kide jeltzalez testuinguru horretan logikoa den zerbait, baina baita harroputza ere gainerako herritarrekiko. Buruzagi jeltzaleak EH Bilduri erasotzeaz gain, PSeko kideak gutxietxi eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteari hauteskundeak deitzeko epeak jartzera ausartu zen. Badakite ez dagoela mai gainean, Sánchezek haiei kasu egitea momentu honetan, baina hauteskundeak aurreratzearen aukera erreala dela dakite alderdi guztiek. Klabe horretan ulartu behar da beraz, igandeko EAJaren hauteskunde ekitaldia. Baita ere foru eta udal hauteskundei begira noski. Horretarako prestatzen ari dira, eta aulki dantza buru uste bat baino gehiago sortzen ari zaie. Hori hautagai posiblen kinielekin, alderdiak daraman inertzia negatiboaz ahaztu gabe. Euskal erakunde guztietan PSE bere bazkide blindatua ez balitz bezala jokatzen du EAJak eta herritarrek hala dela jakingo ez balute bezala. Espainiar eskuinaren altxamendu eskenatoki baten aurrean EH Bilduri betoa jartzea lehenesten du EAJak. Eta gehiengo absolutua izango balute bezala jokatzen dute. Morala igotzeko agian balioko dute halako ekitaldiek. Estrategia politiko gisa, hobetu daitekela agerikoa da. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta editoriala entzun ostean Euskal Herriko egunkarien
Azalei erreparatzeko unea iritsi zegu ere, eta etxetik hasiko gara egunero bezala. Garak gaur dakarren lerroburua honakoa da. EAJ hauteskunde moduan jarri eta erruak gainontzekoi egozten ari da. Argazkian Bilboko kaleetan zehar flotillako kideen itzuleran izandako liskarrei eta irtitzaren jarduna gaitzesteko manifestazioa ageri dira. Bestalde, Notizias de Gipuzkoak Estebanek gobernuak 2026tik aurrera ezingo duela iraun azpimarratu du. Dakar lerroburu irudian atzo Landako pabelloan Durangon EAJak egin zuen ekitaldiaren irudi bat ageri da. Diario de Navarrak gaur Navarren duta dakarren albistea berriz UDFek Zapateroren kasuan aurrera jarraitzen du eta 4 milioi euro irabazi izana leporatzen dio da. Irudi nagusian Jose Hernández Aristu Castillo Nuevoko bizilaguna ageri da 40 urte alkate izandakoa. El Correok berriz gaur azalera ekarritako lehen albistea honakoa da. EAJ Sánchez presionatzen ari da hauteskundeak aurrera ditzan Zapateroren kasuaren ostean. Irudian Normantz Surne Bilbaoko jokalaria ageri da jarraitzaileak agurtzen atzoko partidaren ostean. Diario Baskok Korreko dakarren lerroburu berbera errepikatu du, desberdintasun bakarra irudian dakar. Donostiako EHUko fakultatetako espediente onena duten 4 gazteak ageri dira irudian. Liburutegian liburuak, komikiak eta aldizkariak irakur ditzakezu. Audioliburuak entzun edo etxetik zinemaz gozatu. Nobedadeak, klasikoak eta kultura euskeraz, gaztelaniaz eta beste hainbat hizkuntzatan. Nahi duzunean eta nahi duzun modura. Liburutegia, Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada 90.5.5. Donosti aldea 90.8.8. Gernika 90.6.7. Leitza 90.15.1. Bortziriak 103.1. Urola 90.11.8. Goierri 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Rebeca Lane. La furia. Cuando siento el coro de lamento, no quedarán adentro los dolores de mis huesos. Universos paralelos, me voy lejos. Leo lento mis sueños más macabros para entender. Soy consciente y hace rato colocarlos me hace libre. No me paran los ayeres ni los antes. No me importa lo que digan quienes piensan que algo saben. Quien me quiera que toque la puerta suave de este fuerte. No importa si perdiste el norte. Hay mareas sanadoras y casas oliendo a muerte. Siembren fuegos enemigos con cuchillos en los dientes. Me agarré fuerte a mi vientre y cogí aire, menos mal. La paz busca un sitio propio en este umbral, con heridas aún abiertas compartiendo el caminar. Soy ave fénix, soy roca de manantial, soy la furia, no hay caída que no pueda levantar. Soy lo que soy, orgullosa estoy. Ayer caí, pero mírame hoy. Soy lo que soy, orgullosa estoy. Ayer caí y la pena valió. Soy lo que soy, orgullosa estoy. Ayer caí, pero mírame hoy. Soy lo que soy, orgullosa estoy. Ayer caí y la pena valió. A veces siento que perdí el tiempo, que no tengo aliento para continuar. A veces he tomado más de lo que debo y ahora me debo perdonar. Lo he entregado todo y todo lo he perdido y en el vacío puede ser que me haya preguntado si valió la pena y si lo volvería a hacer. Y aunque quiera borrar lo que pasó y aunque quiera olvidar lo que ayer dolió, hoy soy lo que soy y lo que sucedió me hizo fuerte. Soy la que sobrevivió, soy la que escribe en la espalda de la luna la fortuna de su propio destino, la que en sueños intuye designios, la que forja su propio camino. Soy lo que soy, orgullosa estoy. Ayer caí, pero mírame
Informazioaren aria, naiz irratian. Hango, jende gehiena zeneteko azal. Eta ni gero galdezka bat eta beste eta galdezka ibili, eta zanak gehienak Jon de la Zenet, Pasaiako herritik dator notizia, manifestazio bat jende luizia, ate gorrietan zain dago polizia, zazpi grebalaririk entzeko bizia, polizia zainetan polbora daukanez, anasira poreen aragia janez, langileen gorputzen kontra susko arnez, ogia nahi duten egurra emanez. Orain espaloietan argazkiak bilduz, lehengo aristokraten irira urbilduz, turisten ibilia pausake fusilduz, atzoko garrasien antxiak isilduz, soldatak merketa garesti bizitza, nola ez ukabilak borrokara hiltza, arrantzaleak grebotxak darabiltza, eta guardia zibilak arrantzan dabiltza. Langileen borroka bizi beharrean, jornal miserableen ari meharrean, noblezia hondartzan berriz zaparrean, arabi mundu talka niri bakarrean, ez daitezela aztu haien oiulatzak, grebak eta pankartak asambladak martxak, bizirik dira lehengo borroken ardatzak, lore gorriak erne ditzala maiatzak. Historia da. Hitz berdeak, Jose Azurmendi. Pago zaharraren ondarra, Pello Zubiria. Pago zaharraren ondarra, aspaldian da logale. Aizkolariek, neguak, guztiz biluz utzi dute. Azal goroldioarekin ederra ostu diote. Pago zaharraren ondarrak koroldioриkan gabe, ez du nahi izan eguzki eta ez du nahi izan lore. Egun lez nahi du jarraitu, ez bizitza tezkolore. Pago zaharraren ondarrak eguzki beltza nahi luke. Ez txoririk, ez kabirik, txingorrik ere gabe, bizitza iesidoa, beheko iturrian triste. Pago zaharraren ondarrak, eguzki beltza nahi luke, eguzki beltza nahi luke eta lehen bailen usteldu ere.
Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Egun honen entzuleok, goizeko 8 lorden gutxi pasatxo gaurkoan normalean baino apurtxo bat beranduxeago, baina goizeko tertuliarekin aurrera egingo dugu gaurkoan jende gutxi hemen estudioan, Egoi Berategi lankidea besterik ez dut nire alboan. Kaixo Egoi, egun zer moduz? Egunon, etorri naiz, norako, kontratu zala aginduta, eta baina ez pentsa, gaurko izango goierin nitunik etortzeko. Hori da, astelerando azteko filosofia, Bai, egingo dugu. Konturatzen garenerako ostirala, berriro bera. Astea bero dator hori bai. Hori bai, luze egingo da. Bai, gehiagin. Bueno, ez dakit gaurkoan aipegarik duzun, Egoi? Bueno, bai, kontua da esango nukera gaur gauza asko aipa gainitzakera, zalantzarik gabe loiutik, abiatuta esango nukenik, asko aipatzeko ez, mugikor bat daukan edo nor, irratia edo jakingo zuen, zer izan zen gertatu zena pasaden larun batean loiun, oraindik ere azalpen osoen zain gaude. Atzo segurtasun sailburua entzun genuen, biziki unkituta, nire ustez ere begi nahiko umelekin, baina poliziaren aldetik, ekintzaiak hipoitzea agendu zuen erdikargoaren aldetik, momentuz, azalpen bakar bat ere ez, ez dakit, aserre egoteko moduko larun bata izan zen, ni bitu, gaina, gander esango dizut, larun bat zoragarria eduki nuen ordura arte. Esnatu nahiko goiz, egun polita, gozaldu ongi, zarautza jo nintzen, lagun pare batekin pagoetara igo, jeitsi, ondartzan bainatu, fresko ura, fresko, baina bikaina zeon. Eskretzen zen nik uste. Marianito bat, eta gero erretiratuen etxean, jubilatuen etxean, ongi bazkaldu, oso ongi gainera. Eta ala joan nintzen zarautzetik, etxerantz, gainera, pasaiantxora, zertara, pasaiantxora egiten zalako palestinarekiko elkartasun eguna. Bertara iritsi eta atxaldeko, aitortu behar dizuet, enuela mugikorra ukitu atxaldeko lauterdik 5 aldera arte. Hartu nuen, eta bueno, irudiak nahiko argiak dira, herrialde honetan goituta gaude, zigorgabetasunera, bideo baten gauza bat argi ikusi, baina gero beste bate bazera, bestela galdetu Maia Zabarteri, epaiak etzulako inolako ostikorik ikusi bere buruan, eta auskalo ondikan etorri zan, buruan jozuen pilotakada. Pilotakada bat izan bazan. Eta Maia Zabarteri ipatzen dugun bezala, beste asko ipatu genitzake, azken hilabetetan, zer gertatu zan Sestaoko familia horrekin borra estensiblekin jipoitu zituztenak, antza denez kotxan ukitu zietelako. Bai. Zer geratzen da behitere mutiko esubanekin, begia galdu zuen Bilabonako gaztearekin. Eta gaur egun egoinik esango nuke, zorionez, kamerak daudelako, ez dut bodycam ez hitz egingo gainera, azkenean... Zaila behar du izan bodycam bat erabiltzea, ze beti, jarduera polemiko bat ematen denean, estresatu egiten da, omen ez dakit, bodycam hori, eta bueno, bestela galdetu baitere, Irunen, ito zan, mutikonen familiari, hasiera batean esan zuten bideorik etzeola. Eta ezin izan zutela ez ere din bera laguntzeko, gero jakin zan 7 minutuko grabazio bat zehola, eta ongi ikusi zutela nola bidasoa lantzi joan. Baina, bueno, esan dakoa goituta gaudemen gauzak gaizki ikustera. Zeguk gauza bat ikusten dugu, gauza bat entzuten dugu, baina antza denez, nolabait motza gara edo ez dakizkigu gauzak ongi aztertzen, eta eskerrak hor egoten dela ertzaintza beti guri esateko zer den benetan gertatu dena. Ez dakit banik, oraingoan nola egingo duten BBC-n, Frantziako edabideetan, Alemaniakoetan, Arabiar herrialdekoetan, azaltzeko provokazio bat egon zela, ze, bueno, antza denez, guztiaren oinarrian dagoena da, provokazioak eman zirela, euren senideak jasotzera joan ziren, edo ekintzaien aldetik, bai. Ekintzaia ez, baina kontua da, provokazioak eta bar antza denez,
harrera egitera joan zirenen aldetik eman zirela. Nik ikusten dut bakarra da, ekintzailetako bat, itzuli berri dena, bere familiare edo lagunen baten gana, hurbiltzen dela, eta hor hasten dela. Nik provokazio nik deituko, gero agian subjetibo dasuna sartuko da. Baina Lander esan dakoa, seguro zuten izadela motzak, eta ikusi genuen etzela benetan gertatu, ez, agian orain, pentsatzen dut, pentsatzen dut, ertzaintza pentsatzen egongo dela nor bidali munduan zehar, jendeia saltzeko, ez, zuek, motzak zarete baita. Ez zaudete gure maila berean, eta hemen gertatu zen izan zen, ikusi, nola bereek erasotzen gaituzte, baina bitxia da, ez? Gaina egozten diete senidei provokazioak egitea eta bultzadak egitea, baina jipoitzen dituztena dira deus ere ekin ez zuten ekintzaileak. Bai. Eta gauza bat da geldiaraztea, baina pertsona bat lurrean berriz ere entzuleok esaten duena da ni motza naizela. Eta ziur asko ez dut protokoloak behar bezala ulertzen. Eta edozein protokolok ziur asko agintzen duena da proportzioz egin bar dena dela pertsona bat lurrera bota eta jipoitu borra batekin. Ze lurrean dagoen pertsona hori, immobilizatuta dagoen pertsonari noski arriskutsua dela. Nik enun ikusten hasieran, baina Lander esan daka motza naizenez, ziur asko, eta bueno, hoxe, aserre egoteko moduko. Ironiatik jo bar dugu, zer egin ez, baina uste dut, hemen bi kontu daude. Alde batetik, larun bateko irudiak, ohituta gaude. Garai bateko irudien antzekoa dira. Bine Zupirias segurtasun sailburuak atzo esan zuen, herrialde honetan oraindik ere ez garela gai, gatazka batzuk behar bezala soluzionatzeko. Eta bat egingo nuke berarekin egia da. Baina nire iritzia da, azken urteetan, herritarrok urrats desente gehiago eman ditugula aurrera, ertzaintzako gutxienez sektore jakin batzuek baino. Bai, guztiz ados. Ze jarduteko modu azteko, zergatik bidali bartzan brigada mugikorra Loiuko aireportura. Beste modu batera esan da, betiko antidesturbiak lagunok. Akaso ez dagoen aurre ikusita, horrelako zer gertatzea, ez? Bueno, agian esan duzuna, agian gu motza gara. Izango da hori. Eta barkamen eskatzea gure entzulei. Motza gara, eta zure asko zuek ere irudia ikusi baituzu, eta gu bezala ikusi baituzu irudi horiek, barkatu entzuleok, baina motzak zarete. Ez duzu arrazoia. Hori da. Azalpen gehiago beharko ditugu akaso, ez? Ez genuela kondo ulertu agian iruditan ikusten den hori. Baina hori da, nik esango nuke, hoxe, igual, eta guazen autokritik egitera, agian, gatazke batzuk konpontzen, ikasi barko genuke, beste modu batean. Baina berriz ere berresten dut esango nukela, gizarteak urrats desente gehiago eman ditula, gure polizia autonomikoak baino. Gure aizatia ere zalantzan jarriko nuke, zebitu Lander, askotan egozen zaio Euskal Herriari eta Euskaldunoi, Euskal Herritarroi hobeto esan da, poliziarekiko, edo askoren artean gutxienez, poliziarekiko jarrera oso ezkorra eukitzea. Herritarrek polizia gorrotatzea dutela, hoi askotan esaten da. Baina, eta sentitzen dute, gaur goizean, ez dut uste, gaur goizean agenteren bat gu entzuten ari baldin bada, gure entzule fidela baldin bada, saiatuko naiz ez orokortzen eta pentsatzen denak ezin direla horrelakoak izan, baina zegatikan jartzen dugu fokua herritarrengan eta ez bere herria gorrotatzen duen poliziakidegoarengan. Bai. Ez larun bateko irudiek... irudi batek hitzek baino gehiago. Baina berez ere esango dugu, gu garela motzak ziur asko, eta ez genuela ongi ikusi, ongi ulertu, eta esandakoa protokoloak hori agindu behar dut, Bai. Ez dakit, zer esan. Lotxagarria. Eta zuko esan duzuna gainera hori Ea Frantzian, Ea Eresma Batuan, mundu osora. Hori da, baina Lander barkatu zelenoen gauza ez dut bukatu dela, bueno, alde batetikan, lehen mailan daukaguna da, larun bateko esku hartze hori. Bai. Baina sakoneko arazoa beste bada. Eta bai dagola, batzuk polizia ereduarekin dagola arazoa esatute, beste batzuk polizia kidegonekin berarekin, baina argi dagoena da, behitu, larun bateko ez bazuen epaile batek agindu. Eta ez bazuen, segurtasun sailak ez dara agindu, hasiera batean diote, hori dena gertatu zela senidek egindako provokazioen ondorioz atxilotuta eraman zituzten ekintzaileek, oraindik ere inork ez digu azaldu zergatik joan ziren hasiera batean. Zeren bila, zer egitera. Alegia, nun espero zuten arrisku hori, ze gero baita esan zuten hasieran ez zegoela hitz eginda, ez zegoela batere azalduta. Eta nolabait senideak agertu zirela bertara, eta dena kontroletik kanpo gelditu zela. Baina bingen Zubiria, segurtasun sailburuak berak atzo esan zuen den hitz eginda zegoela eta den antolatuta zegoela. Orduan, zer ditugu, bere goi karguei kasurik egiten ez dieten kargu medioak? Eta ala baldin bada, ze interesen arabera mugitzen da gure polizia?
ertzaintza deitzen da, ez? Herriaren zaintzara bideratu barko lirateke. Segura asko gorla sentituko dute, baina larun bateko irudien ostean askok berretxiko dugu ez da ela seguru sentitzen. Hori ere gure errua da, hori ere guk asmatu dugu, edo norbaitek onartuko du behin gogatik arazo bat egon badagoela errealitatea begiratuko dio, eta ziur asko errealitatea onartzetik ohartuko gara gainen daukagun arazoa, lagunok, zinez larria dela. Autokritika falta, eta esan duzunarekin hori kontraesan horiek komunikazio zegoela, ez zegoela, azken horrek agerian uste nik esaten dut, orduan egonez balitz zer gertatuko zen, zorionez komunikazio zegoen, seguruak esan zuen bezala, bestela... Zer gertatu zegoen obsesioatuta mobilekin? Ez grabatzeko. Batez ere kazetari esan ez, beste kontu bat, kazetari bat izan zaio esan polizia bat ezin duenik grabatu. Ez bere inburu ez baute grabatzen, azkenean hori da kontua, ez duten nahi beste. Bide batez, atera alda larun bateko bodycamen bateko irudirik. Ni nago zaio oraindik beste atzatik datozen hainbat kasuren zegaude guztio nik uste dut ere bodycamen irudienak. Zagita, gian egin beharko dute ere orain ja pixkatzen txetan, baina egin beharko dute tutorial moduko bat, ikasteko nola erabili bengoz. Ez dugu denborarik ja, pasatu behar dugulako, baina bihartuko dut YouTubeen seguro badagola Kolombiar gazte majoren batek egindako bodycamen inguruko tutoriala. Bihar horrekin hasiko dugu orduan tertulia, hitzartzen dizut. Hau esan da, entzuleok, pasa emango diogu Iker Gurrutxaga lankideak gaurkoan bidali digun abestiari, beraz, aurrera Iker. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Gaur aizea, zakartxea mardabil egoizea eta ala ere, musikak ez digu, aizeak ez digu musikarekin gozatzeko aukerarik kentzen, eta gisa horretara gaurko nire proposamena. Babs will destroy your planet, ez da erresa esatea, baina talde honek ja urte batzu gara Matzai Iruñerriko talde honek. Eszenan, eta azkeneko denborotan isiltxamar zirela, bapatean ez esan izeneko, EP bat atera dute 3 kantu, eta horien artean bat 40 deitzen dena. 40 urtean krisiari buruz ari ote den, ez dakit erabat, baina hortik usaitzen dut, beraz, kantu hori. Ekartzen dituzet zergatik, beste batzu ere gutxi geratzen zaizkigulako, egun gutxi geratzen zaigulako, ez? 40 urteak betetzeko. Bada hori nire proposamena, Babs will destroy your planet taldearen 40. Egunon! Begietan aize utzal malkotzak dakart. Belarri txuriak besoak astindu zoa. Ez dakaturik galean iriotzonetan. Bizio nintzen etxean, argia ikusten da gauez nortuko te dira. Berotasunik bada bizio nintzen. Kaletik oinez boso azkar batez noa. Horretzen ditun argiak ez dira gorengoa. Paretetako hitzek maite zaituzte diote gaur. Arrotza sentitzen izezitako iria. Mozkortze ginen tokia. Ez dut inor ezagutzen osatu ote dira. Keba usaina da orain mozkortze ginen. Informazioaren aria
Naiz Irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Ertzaintzaren jipoia eta atxiloketa jasan duten Global Sumut flotillako kidek adirazi dute aireportuan hartu diren irudiek dena esaten dutela. Poliziaren halako jokabideak normaltzat ez hartzeko deia egiteaz gain ardurak eskatu dituzte. Atzo ez ginen oztopatzen harin inoren bidea. Harrera ugari egin ditugu loiun eta atzor arte ez da sekula arazorik izan. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, mobilizazioetan kolore guztietako esku hartze eta presentzia poliziala ez normalizatzeko deia egin dute. Agerraldian, ertzaintzaren borrakadek eta kolpeek eragin zizkieten lesioen irudiak erakutsi dituzte. Horrekin batera, ertzaintzak sionismoarekin dituen loturak salatu dituzte, tartean polizia autonomikoak erabiltzen dituen sistema teknologikoak. Bain, zuzen Bingen Zupiria Euskal Autonomia Erkidegoko Segurtasun Sailburuak Loiuko aireportuko gertakarien arira hitz egin du eta gainera bere gain hartu du ardura. Global Sumut flotillako euskalkideen harreran gertatutakoa sentitzen duela adierazi du, baina provokazioak egon zirela ohartarazi du ere. Segurtasun sailaren arduradun nagusi bezala, neure egiten dut, erantzukizuna eta nire gain hartzen dut, atzo gertatutakoaren ardura. Eta beste ardura bat ere hartzen dut. Batetik, aztertzekoa, ertzaintzak Loiuko aireportuan izan zuen jokabidea bat etorri zen edo ez indarrean dauzkan irizpideekin, baina baita ere, han bildutako persona batzuen jokabidea egokia eta zuzena izan zen edo ez aztertzeko. Guzti hauek ezin izango dute zer egin jada nazioartean zabaldu diren irudi hoiek eragindakoa baretzeko, baina esango du ere Donald Trumpek Irango blokeoa bere horretan mantentzen du, Marco Rubiok akordioa bere halakoa izango dela iragarriarren. Negoziazio taldeari itxaropenak apaltzeko eskatu dizkion magnateak. Hainbat edabidek aurreratutakoaren arabera akordioak Hormuzeko itsasartearen blokeoaren amaiera, Iranen aurkako zigorrak bertan berak gelditzea, funtsak desizoztea eta Irango programa nuklearra negoziatzeko 60 eguneko suetena ekarriko du. Eta gurean berri zapaltasun aipatu arren arro azaldu da Eusko Alderdi Jeltzale hauteskundei begira Landakon egindako magnomitinean. Jeltzalek aurreko belaunaldiek egindakoa oraipatu dute eta EH Bildu zein PSE gogor kritikatu aurkeztu dute haien burua ziurtasunaren berme gisa. Estatuan bizi den testuinguru politikoari buruz Aitor Estebanek esan du oso zail ikusten duela Sánchezek legegintzaldia amaitu ahal izatea, arduragabetzat jo du 2026tik aurrera gobernatzen jarraitzea. Esango neuke arduragabekeria litzatekeela 2026tik aurrera jarraitzea. Norabide argirik gabe, aurrekonturik gabe, gehiengo egonkorrik gabe, agenda kontrolik gabe eta epaitegietako eraginarekin giro politikoan. Arduragabekeria. Badirazpen hauei dagokienez Moncloak erantzun du jada legegintzaldiaren amaierari buruz esandakoak errespetatu arren ez duela bate egiten. Espainiar estatuko gobernuko iturriek berretsi dute Pedro Sánchezek legegintzaldia 2027ko udara bitarte agortzeko asmoa duela. Txinpart elkarteak beste urte batez faxismoaren kontrolpeko ezkabako gotorlekuan izandako 6.000 presoen oroimenezko ekitaldia egin du asteburu honetan. Txinpart elkarteak 30 urte baino gehiago daramatza lanean gotorlekuan gertatutakoari buruzko memoria berreskuratu iker eta zabaltzeko frankismoaren biktima guztien duintasunaren alde, horregatik mugarritzat jo izan du ezkabako gotorlekua memoria demokratikorako leku izendatu izana pasaden urtarrilean. Sin duda, se trata de un hito muy importante. Y nos hubiera gustado poder ofreceros más información sobre lo que supone esta declaración y cómo va a afectar a este lugar. Pero hasta ahora ningún otro detalle se nos ha ofrecido al respecto y seguiremos esperando. Eta kirol kontuetan esango dugu ere, Martonen 2 golek eta Maguna Goitia atezainaren partida bikainaren bitartez, Eibar orain playoffetan amesten hasi da. Hori bai, Armaginak playoffetan egon daitezen, horretarako ezinbesteko izango da Castelloni irabaztea, Burgose galtzea edota Las Palmasek gol askogatik ere bere partida galtzea. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepietan badan nabarmentzeko jazoeraren bat? Aipatuko dugu Pegi ibilgailu batek su hartu duela AP 78 errepideko 12. kilometroan Arakaldon Bilboko norantzan eta uneotan bi errei itxita mantentzen direla. Seguraldiari dagokienez esango dugu jada temperaturak zinez beroak direla. Abisu horia indarrean egongo da, beroagatik asteartea bitarte eta horren adibide, Euskal Herriko temperaturak freskoena une honetan Iruñan 18 gradurekin,
Gasteizen berriz 19 gradu dauzkagu, 22 gradu Ipar Euskal Herriko 3 hiriburuetan, Bilbon 23 gradu, Donostian berriz 26 gradu. Xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Asteari ekiteko eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta bero zakarra izango da izpide. Goizeko lehen ordutik hasita zeruan urdina nagusituko zaigu, naiz eta tarteka goi-hodei finen bat edo beste ikusiko den. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du, tarteka goi-hodei fin batzuk agertuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Mendikontretan eta bero-hodei batzuk garatuko dira, baina ez du ekaitzetarako joerarik hartuko. Haizeak hego-ekialdetik eta zakar joko du ipar partean goizean, arratsaldean indar pixka bat galduko du eta ipar-ekialdekoa nagusituko da kostaldean, eta ondoren azken orduetan lurraldearen barnealdean, bereziki hegoaldean, hego-ekialdeko haize horrek indarra hartuko du. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean arendituko dira. Maximoek ipar partean goraka jarrituko dute eta bertan beroa oso zakarra izango da, 33 eta 37 gradu bitartean arendituko dira maximoak, ego isurialdean aldiz, temperaturan igoera ez da hainbeste antzemango, bertan 31 eta 34 gradu bitartean arendituko dira maximoak. Gaurkoan, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Jarraizpurua teknikan, maiatzak 25 da, astelena. Informazioaren aria. Ertzaintzak Loiun flotillako kideen harreran izandako jarrera salatzeko manifestazioaren aurretik prentsaurreko eskaini dute Elkartasun Ontzidiko kideek. Larunbatekoak bezalako eskuhartzeak ez normalizatzeko deia burutu dute eta instituzioei ardurak ere beraien gain hartzeko eskatu diete. Global Sumud flotilla taldeko kideek prentsaurrekoa eman dute larunbatean Loiuko aireportuan poliziak egindako jarduera salatzeko deitutako manifestazioa hasi aurretik. Bilboko Arriaga antzokiaren aurrean eskuhartzea salatu dute eta adierazi dute irudiek beren kabuz hitz egiten dutela. Atzo ez ginen oztopatzen arin inoren bidea. Harrera ugari egin ditugu Loiun eta atzor arte ez da sekula arazorik izan. Ez da noski inolako kasualitatea ertzaintzarik egon ez denean ez da arazorik egon aireportuan. Haiek etorri ziren Palestinarekiko elkartasuna eta flotillaren arima mostera eta kolpeen gainetik herri baten duintasuna amaigabearekin eta elkartasun erraldoiarekin egin zuten topo. Mobilizazioetan kolore guztietako eskuhartze eta presentzia poliziala ez normalizatzeko deia egin dute. Agerraldian ertzaintzaren borrakadek eta kolpeek eragin zizkieten lesioen irudiak erakutsi dituzte. Horrekin batera, ertzaintzak sionismoarekin dituen loturak salatu dituzte. Tartean, polizia autonomikoak erabiltzen dituen sistema teknologikoak. Sionismoarekin loturak moztu eta espiralori eusteko deia egin dute ere. Hitzartzearen ostean, flotillako kideetako batek hartu du hitza. Solo añadir que hemos ido a Palestina ocupada para hacer una pequeña ventana hacia el mundo, para que se visibilice y se vea lo que están pasando. Amaitzeko Israelgo kartzeletan arabez jasota ikusi zuen mezu bat irakurri du. Leo un mensaje en árabe en una de las celdas que ponía, si alguien lo lee puede pasar el mensaje al mundo, que si el mundo supiera las atrocidades y que se cometen detrás de esas rejas, a presos tanto adultos como menores, abusos sexuales, tanto de carceleros a presos como de animales hacia presos, que el mundo no solamente lloraría lágrimas, sino acabamos todos llorando sangre. Para que os hagáis a la idea de lo que está pasando allí, todo el mundo sigue mirando hacia otro lado. Babingen Zupiria Euskal Autonomia Erkidegoko Segurtasun Sailburua Loiuko aireportuko gertakariaren arira esan du bere gain hartzen duela ardura. Global Sumud flotillako euskalkideen harreran gertatutakoa sentitzen duela ere esan du, baina provokazioak egon direla ere ohartarazi du. Garazi Castaño. Komunikabidean aurrean hitz egin du Bingen Zubiriak larun batean Loiuko aireportuan jasotakoaz. EAJak Durangon ekitaldia ospatu du igande goiz honetan landako gunean eta ekitaldia hasi aurretik egin ditu adierazpenak Segurtasun Sailburuak. Loiun gertatutakoaz esan nahi dudan lehenengo gauza da, sentitzen dugula gertatutakoa. Eta batez ere sentitzen dugu gertatu behar ez zuelako.
Israelek baitutako Global Sumus flotillako euskalkideen harreraren nondik norakoak adostuta zeudela azaldu du Zupiriak. Gaia hitz egin dezegoen aldez aurretik, bai aireportuko segurtasun arduradunekin, bai ara konzentratu eta elkartasuna adieraztera joan ziren personekin. Ondoren gertatutako zenbait gaizki ulertu eta bultzaden ondoren gertatu beharrez zuen egoera bat gertatu zen. Eta horregatik esaten dut, birritan sentitzen dudala, gertatutakoagatik eta gertatu behar ez zuelako. Oraindik ere Euskal Herrian istiluak modu baketsuan bideratzeko zailtasunak daudela agerian gelditu dela adierazi du eta ardura bere gain hartuko duela ertzantzarekiko, baina baita harreran ziren zenbaitek jokaera egokiak izan ote zituzten aztertzeko orduan ere. Segurtasun sailaren arduradun nagusi bezala, neure egiten dut, erantzukizuna eta nire gain hartzen dut, atzo gertatutakoaren ardura. Eta beste ardura bat ere hartzen dut. Batetik, aztertzekoa, ertzaintzak Loiuko aireportuan izan zuen jokabidea bat etorri zen edo ez indarrean dauzkan irizpideekin, baina baita ere, han bildutako persona batzuen jokabidea egokia eta zuzena izan zen edo ez aztertzekoa. Honen aurrean, Israelek hipokrita deitu dio Sánchezi ertzaintzak flotillako ekintzaileekin izandako jokabidea dela eta Espainiar estatuak herrialdean duen negozio arduraduna deitu du, zehazki, ertzaintzak flotillako ekintzaileen aurka izandako jokabideaz azalpenak eskatzeko. Gideon Sar, Israelgo atzerri ministroak hipokrizia egotzi dio Pedro Sánchezi sare sozialetan argitaratutako bideo batean Espainiar estatuak Israel zikintzeko txapelketa irabaziko lukeela baieztatu du. אני מניח שבלי קושי ממשלת ספרד בראשות סנצ'ז הייתה לוקחת את Hain zuzen, Israelgo gobernuak Francisca Pedros Espainiar estatuaren enbaixadako negozio arduraduna deitu du ertzaintzak flotillako ekintzaileen aurka izandako jokabideaz azalpenak eskatzeko. Atzerri ministerioaren ohar batean baieztatu denez, inork ez du Espainiar estatuko agintarien indarkeria gaitzetsi. Ez Pedro Sánchezek ez da ministro bakar batek ere. Emakumeen hainbat kolektibok gerren aurkako ekintza artistikoa burutu dute Gasteizen hauek eragiten duten izugarrikeria salatu eta resistentzia aldarrikatzeko. Armagabetze eta bakearen aldeko emakumeen nazioarteko egunean, ez gure izenean lelopean, emakumeek osaturiko kolektibo feminista eta antimilitaristek aldarrikatu dute bizitza zaintza partekatu eskola ireki osasungintza publikoa etxe bizitza duin eta komunitate biziekin sustengatzen dela. Azaldu dutenez, ez da ausazko izan Gasteizko Ama Birjin Zuriaren plaza hautatu izana, zaldiz doazen soldadu eta generalen kainoi, ezpata, fusil eta sufrikario irudikatzen duten eskulturaren alboan adirazi dute gerra hiltzen eta sufritzen duen jendea dela. Aldi berean Euskal Herriko hainbat enpresen ala gobernuen jarrera salatu dute munduko osoko gerra kornituz mozkina lortzen dutelako. Eta hain zuzen, esan beharra dugu ere, Donald Trumpek Irango blokeoa bere horretan mantentzea erabaki duela, Marco Rubiok akordioa berehalakoa izango zela iragarriarren. Negoziazio taldeari itxaropenak apaltzeko eskatu dizkio magnateak. Gerra amaitzeko akordioa igandean bertan helduko zela iradoki du Marco Rubio estatu idazkariak. I believe, maybe more news coming out a little bit later today on this topic, and I'll leave it to the president to make further announcements on it. Suffice it to say that some progress has been made, significant progress, although not final progress has been made. Albisteak eta azken pausoak iragarriarren Donald Trumpek ez ditu aurreikuspenak berretsi, blokeoa bere horretan mantentzeko eta akordioarekin presarik ez izateko eskatu die negoziatzaileei. Jazotakoa berretsi du Pakistanek beste negoziazio erronda bat aurreikusiz. Axios hedabide estatu batuarrak gerra amaitzeko akordioa ondorengo egunetan sinatu daitekela iragarri du Moktaba Jamenei Irango lider gorenak baleko eman dio azken dokumentuari, baina lotzeko hainbat xetasun omen daude oraindik. Turu sozial sare sozialean Donald Trumpek txiokatu du negoziazioak modu eraikitzaile doazela aurrera, baina akordioa guztiz positiboa izango dela bermatzeko negoziazio taldeari presarik ez izateko eskatu diela. Hedabidek argitaratutakoaren arabera, akordioak Hormuzeko itsasartearen blokeoaren amaiera, Iranen aurkako zigorrak bertan bera gelditzea, funtsak desizoztea eta Irango programa nuklearra negoziatzeko 60 eguneko suetenak harriko du. 33 ontzi igaro dira Hormuzko itsasartetik azken orduetan Iranen baimenarekin eta 150 iraila da 5 egunetan. Irango indar armatuek adierazi dute eurek arduratuko direla Pertsiar golkoaren eta Hormuzko itsasartearen segurtasunaz atzerritarren presentziarik gabe.
15 segundu besterik ez goizeko 8:04 izateko. Nazioartetik jarraituz ere esango dugu Kongoko Errepublika Demokratikoan zabaldutako ebolaren bundibugyo aldaeraren aurkako txerto eraginkor baten faltan osasunerako mundu erakundeak azken urtetan hasitako ikerketak bizkortzera deitu du. Izurrite berriak eta bereziki Afrikako herrialde askotan zabaltzen diren gaixotasunei aurre egiteko baliabide eskasek nazioarteko osasun egituretan duden ezberdintasunak utzi ditu agerian. Kongoko Errepublika Demokratikoko ekialdean hautemandako ebola agerraldiaren edapen handiak eta azkarrak osasun alarmak piztu ditu nazioartean eta batez ere Afrikako herrialdean. Testu inguru honetan eraginkorra izango den txertoaren bila hasi dira erakundeak eta farmazia enpresak. Izan ere, gaur-gaurko ebolaren aurka eraginkorra izatea erakutsi duen txertoa zaire aldaeraren aurkakoa da. Azken urteetan agerraldi handienak eragin dituen aldaeraren hain zuzen ere. Orain Kongoko Errepublika Demokratikoko Ituri probintziatik edatzen hasi den aldaera bundibungo izenez bataiatutakoa da, aspaldian ezaguna, baina askoz ere gutxiago ikertu dena. The WHO R&D blueprint has also convened its technical advisory group on therapeutics and recommendations. Zentzu honetan, bi berritasun nagusia aipatu ditu azken orduetan omeko buru Tedros Adhanom Ghebreyesusek alde batetik RD Blueprint enpresako laborategiekin batera antigorputz monoklonalen bi entxegulen estea erabaki dute txerto eraginkor bat garatzetik gertukoenak direlakoan. In addition, the advisory group recommended the evaluation of antiviral obeldesivir in a clinical trial as post-exposure prophylaxis. Bestalde, obeldesivir botikarekin abiatu beharreko beste entxegu bat iragarri du, kasu honetan ebola gaixoekin gertuko harremana izan duten pertsonak gaitzetik babesteko helburuz. Nola nahi ere, ez dirudi txerto berri bat garatzea, azkar lortu daiteken zerbaitenik, eta hain zuzen ere denbora da ez daukatena, egunero kasu berriak iragartzen dituen Kongon. En notre cas a été déclaré en province du Sud Kivu. Il s'agit d'une souche. Eta gaitzak zabaltzen diardu lehen kasuak Ituri probintzian atzeman ziren arren jada baieztatu dutelako Ipar Kivu probintzian ere zabaltzen ari dela hain zuzen ere gerraren ondorio larrienak pairatzen dituen probintzian. Pasadeen ostiralera arte jakinarazitako 867 baieztatutako ebola kasuak eta 204 heriotza susmagarriak, baina osasun arduradunek uste dute datuok epidemia askoz handiago baten izebergaren punta baino ez direla ohartaraziz Hego Sudan eta Ugandara ere salto egin duela virusak. Edatzen jarrituko balu kontrolik gabe, laster eraginik gabeko litzateke gaixoen arakatze eta isolamendua oraindik ere sortu ez den txertoa utziz gaixotasunari aurre egiteko modu bakar bezala. Informazioaren aria. Apaltasuna aipatu arren harro azaldu da Eusko Alderdi Jeltzalea hauteskundei begira landakan egindako mitinean jeltzalek aurreko belaunaldiak egindakoa goraipatu dute eta EH Bildu zein PSE gogor kritikatuz aurkeztu dute beraien burua ziurtasunaren berme gisa. Udal eta foru hauteskundei begira EAJ ziurtasuna eta lidergotza bermatzen dituen aukera bakar gisa aurkeztu du bere burua Durangoko landako gunean. Zer eskatzen dautzuegu zuei gure ordezkariei humiltasuna, zuen herriarekiko eta aberriarekiko grina eta zintzotasuna. Apaltasuna eskatu die Estebanek alderdikidei hitza hartu bezain laster, jarraian ekin dio ordea besteekiko eraldaketak egin eta EAJaren jarduna txalotzeari. Nosotros no nos escondemos, pero lo cierto es que en Euskadi hay algunos que se camuflan. Unos días dicen una cosa y al día siguiente la contraria. Aquí actúan de una manera diciendo no y en Madrid de otra diciendo sí a todo. Hego Euskal Herriko erakunde guztietan bazkide izan arren PSeren aurka ere egin du haien proiektua zein ez den jakitea egotzi die. Luego hay otros que parecen necesitar marcar perfil político y estar en los medios continuamente, hablando a menudo sin datos. Estatuan biziden testuinguru politikoari buruz Estebanek esan du oso zail ikusten duela Sánchezek legegintzaldia amaitu ahal izatea, arduragabetzat jo du 2026tik aurrera gobernatzen jarraitzea. Esango neuke arduragabekeria litzatekeela 2026tik aurrera jarraitzea, norabide argirik gabe, aurrekonturik gabe, gehiengo egonkorrik gabe, agenda kontrolik gabe, eta epaitegietako eraginarekin giro politikoan. Arduragabekeria.
Eskaera honi dagokionez, Aitor Estebanek esandakoa errespetatzen duela esan du Moncloak, baina ez duela hauteskundeak aurreratzeko aukerarekin bat egiten. Espainiar estatuko gobernuko iturriek berretsi dute Pedro Sánchezek legegintzaldia 2027ko udara bitarte agortzeko asmoa duela. Lasaitasuna adierazi nahi izan duten Moncloako iturriek, Estebanek igande honetan Eusko Alderdi Jeltzaleak 2027ko udal hauteskundeetarako urtebetet gelditzen denean Durangon egin duen ekitaldian esandakoaren inguruan galdetu ostean. Berriz, Nafarroan aipatu beharra dugu, egin dutela beste urte batez Ezkabako omenaldia Txinparta elkarteak antolatuta gogoan izan dituzte. Ezkabako gotorlekuan izandako 6.000 presoak ekitaldia burutu dute asteburunetan. Mendiko ekialdeko magalean, Ezkabako gotorlekuaren ateen aurrean bertatik desobiratutako pertsona baten gorpuzkien argazkia ikusgai zutela burutu dute aurtengo omenaldia. Bertan, espetxeratutako 6.000 pertsonak izan zituzten gogoan, eta bereziki 1928ko maiatzaren 22an ies egin zuten 800 preso inguru horietako gehienak ondoren exekutatu zituzten, eta 3 bakarrik lortu zuten ies egitea. Hau ez gain, Ezkaban gaixotasunen edo zaurien ondorioz hildakoi ere aipamen berezia egin zieten eta hainbat kasutan presoen ondorengoek hartu zuten hitza. Txinparta elkarteak 30 urte baino gehiago daramatzalanean gotorlekuan gertatutakoari buruzko memoria berreskuratu, ikertu eta zabaltzeko frankismoaren biktima guztien duintasunaren alde. Horregatik, mugarritzat jo izan du Ezkabako gotorlekua memoria demokratikorako leku izendatu izana pasaden urtarrilean. Sin duda, se trata de un hito muy importante. Y nos hubiera gustado poder ofreceros más información sobre lo que supone esta declaración y cómo va a afectar a este lugar. Pero hasta ahora ningún otro detalle se nos ha ofrecido al respecto y seguiremos esperando. Gogora ekarri dute ordea ordutik ez dutela berri gehiagorik eduki izendapenaren ez da jarraian eman beharreko urratsen inguruan. Era berean kritikoa agertu dira berriz ere Txinparta elkarteko kideak Iruñeko udalak planteatzen duen erorien monumentua moldatzeko proiektuarekin honen erabateko ereizpena aldarrikatuz. Eta aipatuko dugu baita ere, asteburu honetan, pasaden ostiralean zazki Donostiako Oxigraf enpresaren fabrika zaharra hustu ostean, bertan gau ematen zuten 7 lagun kale gorrian eta udalak alternatibarik gabe utzi dituela salatu du herritarron harrera sareak. Donostiako udaltzaingoak, ertzaintzak, Espainiako poliziak eta agente judizialek elkarrekin egindako operazioan Harrera auzoko jolastokieta inguruan zegoen, jolastokieta inguruan zegoen Oxigraf fabrika zarra ustu zuten joan den ostiralean. Ez da inguru horretan ematen den lehen uste operazioa eta herritarron harrera sareak salatu duenez, antzeko jarduerak egin dira Martutenen eta Altza auzoko beste industria instalazio batzuetan 150 lagun baino gehiago kaleratuz. Harrera sareak gaineratu duenez, aldez aurretik abisatu gabe ustu zuten eraikina eta ez zieten ondasun pertsonalik eta dokumentaziorik berreskuratzeko aukerarik eman. Ondorioz, gutxienez 7 gazte kale gorrian geratu dira eta ez dute bizileku alternatibarik. Horietatik gutxienez 4 espedientea izapidetzeko onartuta izango lukete ezoiko erregularizazio prozesuaren barruan eta hainbat eremutako lanbide ziurtapeneko ikastaroetara joaten dira. Hirian jada 500 lagunek ematen dute gaua egunero kalean harrera sareak nabarmendu duenez, La Sirenako uda trepetxean oraindik baliabide nahikoak badaudela, gogora ekarriz. Informazioaren aria. Eta bixi aipatu beharra dugu ere, ospitalera helikoptero zeraman dute Udalatx mendian istripua izan duen emakume bat. Eroriko baten ondorioz, 33 urteko emakumeak ezin zuen bere kabuz oinez jarraitu. Azkenean, helikoptero zatera dute menditik ospitalera eramateko. Lezon berriz, ospitaleratu bat eta 6 zauritu izan dira auto eta autobus baten arteko istripuaren ondorioz. Gi, 26-28 errepidean, 2 ibilgailuk egin dute talka, autobusan ziazen 6 zaurituak in situ hartatu dituzte eta autoaren gidari ere ospitalera eraman behar izan dute. Kirol aria, naiz irratian.
Martonen bigolek eta Magunagoitia atezainaren partida bikainak Eibar playoffekin amesten utzi du. Armaginak playoffetan sartzeko aukera dute. Hori bai, horretarako ezinbesteko izango dira Castellón irabaztea, Burgosek galtzea, ala Las Palmasek gol askorengatik galtzen baldin badu. Egoibelategi egunon. Egunon, egunon entzule guztiak, pasaden larun batean, ligaren baitako azken jardunaldia jokatu ostean, oraindik ere badagoelako zerbait jokoan. Bigarren mailan esan dugu, Eibarrek beharrezko garaipena lortu duela asteburuan, Kordobaren aurka 2-0 emaitzarekin garaipena lortuz. Horrela, Armaginak playoffera iristeko aukerekin helduko dira, azken jardunaldira. Uneotan Gipuzkoarrek Castellonen aurkako azken partida irabazi beharko dute eta Burgosek ezer jokatzen ez duen Andorraren aurka galdu. Horrela ez bada, garaipenarekin eta Las Palmasek goleadagatik galtzean beharko lukete playoff postuetan lekua eskuratzeko. Etxekoak finago aritu ziren igande honetan Ipuruan, etxean eta neurketaren hasierako lehen minutuetan lortu zuten aurre hartzea. Martonek laugarren eta 16. minutuetan sartutako 2 golek eman diote zehazki abantaila Armaginei. Magunagoitia atezainak ere partidu bikaina ondu zuen, Kordobarrei aukera gutxi eskainiz. Gauzak horrela itzordu garrantzitsua izango du esan bezala Eibarrek datorren eta azken jardunaldia izango denean. Bigarren mailan jarraitzen dugu, Sanse eskutsik itzuli baita Albazetera egindako bisitatik. Txuri-urdinak partida ona egin badute ere, etxekoek ondo jokatu dute kontrara, Donostiarrei punturik lortzea galaraziz. Denera, 3-1 markagailua Albazeteren alde. Bada, Sanseren jarduna ona izan bazen ere atzo, etzen nahikoa izan Albazetera egindako bisita horretan, 3 puntuak eskuratzeko. Lehen zatiaren amaieran jada markagailua Gipuzkoarren nahiko kontra zegoelako 2-0 bigarren zatian Ansotegiren mutilek erritmo ona mantendu zuten eta gogoz irten aldakeletatik 53. minutuan karrerak buruz sartutako gola, baikortasuna itzuli zion Sanseri, gutxi iraun zuen ordea horrek, etxekoek handik 3 minutura sartu baitzuten neurketako azken gola, 3-1 finkatuz. Txuri-urdinak beraz, ondo ibili batziren ere, baloi gehiegi oparituz arerioari ezin izan zuten aurrera atera partida. Aipatu behar baita ere, Aitor Fraga, Albazeteren golea da eragotzi zuela, eta hori izan zen zuzen ere, Sansek emandako albisterik positiboenetako bat. Salto egingo dugu Saskibaloira, Surne Bilbaok bere emaitza beharko duelako playoffetan sartzeko, beltzezko mutilek 74 eta 71 emaitza bati itzulia ematea lortu dute asteburu honetan, eta datorren hitzorduan Tenerife garaituz gero 7. postura heltzeko aukera izango dute. Basket Gironaren aurka atzo Surnek egindako partida, zinez gogorra izan zen azken zatiaren hasieran, 74-71 kontrako markagailuarekin Bilbotarrek sekulako amaiera jokatu zuten izen nabarmen batekin, Darron Giliardena. Azken 18 puntutatik 11 arduraduna izan zen Estatu Batuarra, azken emaitza beraz, 86-80 Surneren alde. Partidaren hasieran, Jauma Ponsarnau entrenatzaileak berak adierazi zuen, matematikak egin beharko lituzketela ligan 7. posturi lortzeko, baina atzo jokatutako partidaren ostean, gertuago ikusten dute aukera hori beltzezko gizonek. Txerrendularitzan, Giroa protagonista noski eta Milanen beti esprina ohikoa bada ere, Martin Marchelusi, Bardianiko txerrendulariak Matia Baiz eta Mirko Maestri eta Frederik Bernes, laukoteak tropelari alde egin zion eta azkenean, haiek iritsi ziren lehenik eta behin helmugara. Hauxe da Giroaren aldrebesa esprinterrarentzat, bereziki Giroak hain bereak dituen bolata horietan nabarmentzen direnarentzat. Esango dugu atzo bukatzen zutela bigarren astea eta esandakoa bazirudien azken metroak, erlojupeko bat izan zirela tropelak ez baitzuen lortu, aipatu dugun laukotera gerturatzea eta esandakoa atzo azkenean garaie, Uno isa talde Norvegiarreko Frederik Bernes Norvegiarra hain zuzen ere izan zen. Bada entzuleok gaur atxeden aldia izango dute Giroaren baitan eta amaitu, frontoietan amaituko dugu. Unai Laso Kaise menderatu baitu Larrazabal 22 eta 8 eta udako jaialdiak jokatzeko gogotsu agertuko dela dirudi. Aurreko asteko finalerdietan aurkariak baino asko gutxiago izan ziren, Laso zen Larrazabal. Hori iraultzeko
Helburua zuten atzo eta esango dugu Nafarrak erakutsi zuela irudi hobeagoa. Biek aixe galdu zuten esan bezala finaletako partida eta modu horretan iritsi ziren 3. postua jokoan izango zuen partida horretara. Laso, Jaun eta Jabe ausart eta tantoa landuz ikusi genuen jokaldi egiteko aukera izan duen orotan dotoreziaz jo pilota. Sakea izan zen Nafarraren argudio nagusia hasita buka eta Murrerrak ezin izan zuen horren kontra egin. Horiek horrela buruz burukoaren 3. kasoira igoko da Laso. Bada Laso nagusi erraz menderatu zuen Larrazabal esan dugun bezala ongiru ditzen bazaizue, Unai Laso bere entzungo dugu EITB-ri emandako adierazpenetan. Ongi, sensazioa, gankazta ongi eta horra bukatzea ederra da, Eta guai sekiro larrokoak pegi. Oso ondo, mi eskerregoi. Gero arte. Horrengo arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Beno, goizeko 8:30 informazio praktikoari tartea ingo diogu. Lander, badugu errepietan nabarmentzeko jazoaren bat orain? Aipatzeko dugu neotanoiko autopilaketak ditugula Bilbon, Leioa, Barakaldo eta Galdakaoko sarreretan, eta arazoak mantentzen direla AP 78 errepideko 12. kilometroan, Arakaldon Bilboko norantzan bierrei itxita daude, baina segurtasun sailak jakitera eman duenez, ez da autopilaketarik bertan. Seguradiari dagokenez, adibiltzeko astelena izango da gaurkoa, abisu horia indarrean egongo baita, asteartera bitarte, maksimoak 30 gradutik gora kokatuko dira eta minimoak 20 graduren bueltan izango dira leku askotan gaur, basosute arriskuatik ere, abisu horiare ezarria dago. Beraz, gaurko honetan adibili, ura asko edan eta itzaletik ibili, goiz-goizetik temperaturak aski beroak direlako. Une honetan 18 gradu dauzkau Iruñan, 19 Gasteizen, 22 gradu Donibane Garazin, 23 gradu Bilbo, Baiona ala Maulen, eta baita ere temperatura zinez altua Donostian, 26 gradurekin. Ixetasun guztiak Ikerri Barduzeak. Asteari ekiteko eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta bero zakarra izango da izpide. Goizeko lehen ordutik hasita zeruan urdina nagusituko zaigu, naiz eta tarteka goio-dei finen bat edo beste ikusiko den. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du, tarteka goio-dei fin batzuk hartuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Mendikontretan eta bero-dei batzuk garatuko dira, baina ez du ekaitzetarako joerarik hartuko. Haizeak hego-ekialdetik eta zakar joko du ipar partean goizean, arratsaldean indar pixka bat galduko du eta ipar-ekialdekoa nagusituko da kostaldean eta ondoren azken orduetan lurraldearen barnealdean bereziki hegoaldean hego-ekialdeko haize horrek indarra hartuko du. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean arendituko dira. Maximoek ipar partean goraka jarrituko dute eta bertan beroa oso zakarra izango da, 33 eta 37 gradu bitartean arendituko dira maximoak, ego isurialdean aldiz, temperaturan igoera ez da hainbeste antzemango, bertan 31 eta 34 gradu bitartean arendituko dira maximoak. Gaurkoan, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian.
Euskotrenek jakinarazten du. Maiatzaren 31an, ibilaldia Bilboko Kirikino ikastolan. Etorri tren eta metroaren 3. lineako zerbitzu bereziekin. Informa zaitez ordutegiez webgunean eta aplikazioan. Irikiri bilibil! Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Bada nire hirian bizitzeko aukerarik? Etxe bizitza eskuratzeko arazoa konpontzeko, Euskadik plan bat du. 3 euskal hiriburuak eta 28 udalerri eremu tentsionatu izendatzea. Alokairuak mugatzeko eta etxe bizitza turistikoak geldiarazteko. Etxe bizitza eskuratzeko Euskadiko plan integrala. Etxe bizitza eta hiri agenda saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Uda honetan elkarrekin pentsatuko dugu. Ideiak partekatu, hausnartu eta eraldatuko ditugu. UIKA Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroak ikasteko, eztabaidatzeko eta mundua beste ikuspegi batetik begiratzeko topagune dira. Sartu uika.eusen eta bizi uda ikastaroak. Hitz berdeak. Jose Azurmendi. Evangelioa San Joseren arabera. Arantxa Mikeo Arraras. Evangelioa San Joseren arabera. Ni naiz soldadua, borondatezkoa. Eta hartu nuen ezpata, burdin gorriz egina, eta 7 gizonek infernuko labean gogorki landua. Eta eman nuen gudua, atilak ezina, sartu nitzen Erroman, lehoiaren bila, eta utzi nuen mitoaren imagina. Eta ezpata hura zen satanek egina, jainkoaren lepoa mozteko adina, eta ezin kamustua, gorrotoaren mina, egosia eginda zuen puntafina. Eta hartu nuen ezpata, nik lebera nuen Jerusalen galdua, nire ezpataz, zeren Daviden deinurua galdurik zegoen. Edestiak ez dakiz zer den Jerusalen. Ezpataren bortxaz bota nuen muroa, eta hortzetan ezpata pasa nuen fosoa. Lotan aurkitu nuen Mahometanoa, zen imoztu nion kolpe batez lepoa. Haren aurretik nintzela igaroa, emazte batek zidan eman bendizioa, eta eskatu ere hautsi niezaion destinua, beharrak desbehartu, bainitzen kruzadoa. Eta orduan, nuen ala jangoikoa norala den jainko, nola demonioa. Arriz, eraikirikan dagokion tenplua, jaunkoetzat nuen koroatu Kristoa. Langila delako eta jainko pobrea. Eta nire Kristo hau miniro beltza zen. Zeren gaur arotzak, burgesturi dauden. Eta predikariek esan ez dezaten nola zaildurikan eskuak dituen. Eskuak ez, baina baitauka gogoa, gorroto zaildurik bakearen ordez, errevoluzioa. Predikatzen zuen zeren egin da mineroa. Kristo jainkoarek bere aita santu eta bere ministro ninduen nombratu. Eta nik, arrezkero, denak ditut liberatu. Inkisizio berri bat nuelako sortu, fede garbiaren kontra. Gezur bikaina da, baina hau guztia, zergaitik egia nola den egia, ezin da konfesa. Eta urkamendia, entendi ez didanak, dauka merezia. Azten duzu kuntatzen, egiaz bai mintzatzen, nahi dinak sinetxireri, bart, lo nengoela, etorri zait etxaun, zeinek nauen ezagun. Kaleretan lotua, eta gupida. Esan dit, itxasoa amorratu zen, eta Jesus lo zegoen, gizon honizua buruko. Ikus bezan munduak nola San Jose ere, sinoptikoa den, eta nola jainkoa beti lo dagoen. Eta gizono beldur. Hau da legea, eta hau profetak. Amen. Esan dit, katetan zegoen, esan dit, munduan malerusik banitz, begirade, 1000 urteren galerak zuretzat dirade. Begitartea zuen ilun, ez diot nik entzun. Tumba bat nahi dit lurpian ezari, zure gorpitz kristia gorde munduari. Ez diot begiratu. Alkian jarririk ni loarazteko parabola luze bat asmatu dit gero. Aide delizius untan 2 berset gehi dit kantatu. Zeren zeruti digun jaunak mila bider, zeren demonioek diguten alaber. Zere gizon kristauek, kristau euskalduner, diguten ondatu, hain maite nuen kanider. Jainkoak, madarika beza, gaztalondoko topetia. Eta segitu dut, bidajea,
peligranejea, eta segi nuen kantsaturik, hartu gabe atsedenik, haizearen kontrast beste munduraino deserri honetatik. Eta hoi, gero pentsatzen nuen, hauts ilun bat. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Informazioaren aria. Maiatzeko azken aste hau hasteko Patxi Zabaleta eta Begoña Arrastirekin murgilduko gara gaur analisi mailan. Asteburuko gaurkotasun kontuak geroz eta gutxiago izaten diren arren esan beharra dago asteburu honetan agenda goitik bera aldatu dela. Patxi Zabaleta eta Begoña Arrasti, egunon. Egunon. Egunon zuei ere, egunon. Zer modu zaudete? Ondo, zelan egongo gara ba. Primera. Pozgarria da hori entzutea. Ongi Marko, nik ere. Ondo. Esango dugu, Euskarazko irakaskuntzari buruzko aurrera pausoak lortu daitezkela uste du, Peio Dufo, EH Baiko diputatuak. Asteazken honetan, hain zuzen, Paul Molak eta Peio Dufo diputatuak lehendakari diren eskualdeko hizkuntza eta kultura ikerketa taldeak antolaturiko entzunaldian izan zen Eduard Grefai, hezkuntza ministroa, estatus aldaketa bat tarteko azterketen auzian aurrera pausoak lortu daitezkela iritzi dute. Ministroak bilera baliatu zuen eskualdeko hizkuntzen irakaskuntzaren inguruan lege kuadro berri batendako ildo nagusiak aurkezteko eta berritasun bezala datorren astean ministroak hizkuntza gutxituei begirako hizkuntza kuadro bat aurkeztuko duela iragarri du Dufok Euskal Irratietan. 20 urtetan edo gehiago ere, batzutan euskaraz egiten alzen, beste batzutan eta Blankerretu izenean gibeltasunak ziren, geroztik gauza batzuk ezin berriz lortu eta euskaraz pasarazi. Orduan, iduriz, bere eganetan, eta astelenean ageriko, kuadro finko bat, irankor bat, eta etorkizunean borroka hori behin betiko irabazia izaiteko agian. Hori dioarek eta ikusiko dugu bere adierazpenetan. Orain arte, Eliseoak bete ez dituen promesa guztiez galdetuta EH Baiko diputatuak esan zain degon behar dutela haren proposamenaren edukia aztertzeko, baina Jefrai ministroak hitz eman duela aldaketa horiek burutuko dituztela. 50 parlamentarik izenpeturiko gutun bat jaso du ministroak, eskualdeko hizkuntzak irakasketako jartzen diren oztopo administratiboak kentzeak galdetu dute idatzi horren sinatzaileek. Gaur egun, Ipar Euskal Herriko lehen mailako ikasleen 155 euskaraz eskolaratua dago. Ikasleko burua gero eta handiagoa bada ere, blokeo administratiboek irakaskuntza eredu horren garapena moteldu egiten dutela, maigaineratu du Dufok. Bain zuzen, iragarpen honetan sakontzeko gaurko egungakoa izango baita, gurekin da Peio Dufo, EH Baiko parlamentaria, egunon? Bai, egunon. Zertan oinarritzen da, Jefrai hezkuntza ministroak iragarritako aintzin pauso horiek? Gu badira urteak eta urteak hemen kuadro bat edo zerbait sortu nahi zela Euskal Herritik eta beste lugaldeetatik tokiko hizkuntzentzat eta euskararentzat hezkuntza mailan. Zenta gaur egun beti salbuespenak izan dira eta beraz kuadrorik gabe gora belak edo aurrera pausoak eta atzera pausoak egin dira ministroaren arabera. Eta guk beraz eskaerak egin genituen, eta eskaera horiek entzunak izan dira, orain aztertu behar da urbiletik begiratuta atzo prentsan agertu diren aurrera pauso horiekin, kuadro bat berak aurkezten du, eta guk hemen basoa beraz
euskarazko baso bat pasatzeko aukera emaiten duarek, kuadro bat beraz, eskatu genuena, eta begiratu behar dugu urbiletik, sekulako aukera pausoa emaiten du, zenta behintzat tokiko hizkuntzak eta batez ere euskara, kondutan hartzen dute hezkuntza modeloan eta hori aukera pauso handia da eta iraunkorra gainera. Orduan guretzat bizki interesgarri bai. Horre, hain zuzen, gaur-gaurkoz Ipar Euskal Herriko hezkuntzari dagokionez eta bertatik jasotzen diren aldarrikapenei dagokionez, hori da, gakoetako bat, baixoa bera, orain epe motzean aldarrikatzen duten matematikatako froga berriare euskaraz pasa izatea, edota sehaskatik ere heldu den ikasturterako irakasle gehiago aldarrikatu dituzte, ez dakit lege kuadro berri honekin izango dute erantzuna aldarrikapen hauek, garaiz gabiltza honetarako esan daiteke hori, edo itxaron beharko litzateke? Aurrera pausoak agian bai, gauza da gero salbuespen batzuk ere egonen direla aurtengo eta ongi entzundu lugaldeko asegea, hori bai, eta hortarako ere aurrera pauso kuadro hori plantan emaiten da. Alta postuentzat gertatzen dena, berak adierazi gaituena da, ez duela posturik kenduko, ez da sortuko ere. Gauza da, hau kopurua igotzen dela ala ere saskaren baitan iduriz, helduen sartzerako, eta berak esan duena da, pribatu giristinoaren sailarentzat 800 postu irakasle postu desagertzen dituela helduen sartzerako eta gure lujaldean ez duela desagertzerik egiten edo mantentzen duela kopurua. Orduan egandu, janik salbu espen bat zera eta hori kondutan hartu behar zera. Orduan beste postu batzuen sortzea ez, alta errektorearekin nik hitz egin nuen eta joan den sartzean janik arazo berdina genuen, eta ikusiz aurko purua sartzea egun horietan egin zutena da beste ordu batzuk gehitu zituztera. Ez postuak ipatuz, baina orduak, eta horrek konpondu zuen arrazoa, eta errektoreak egan hau helduen sartzerako berdin egiteko asmoa zuela. Horiek pentsatu baino aur gehiago barima zirela, orduak gehituko zituela. Orduan ez da postu bat zenbakian, baina orduak dira ere lan postuak eta hortaragoaz. Horre, zehazki, lege kuadro berri horri dagokionez ere, jakin nahi dugu nolakoa izango den prozesua, pentsatzen dugu Asamblea Nazionaletik igaro beharko dela proposamena, badago, behar besteko gehiengorik hau aurrera eraman izateko? Ez da bozkatu behar. Hori da ministroak du kuadro hori sortzen, eta gero ez da lege bat, baizik eta horiek erabakitzen alduten zerbait, eta beraz gehiengorik agapatuko genuen, arrazorik gabe, eman genion ministroari ere joan den asteazkenean gutun bat, aldarrikatzeko gure lujaletako hizkuntzentzat, eta lehen aldikotz 50 diputatuek izenpetu zuten, eta hori lortu genuen 3 egunez. Orduan, hortan ere, usteut, eramaiten dugun lana Parisen emaitzak emaiten dituela, eta gutun hori izenpetzeko alderdi guzietako diputatuek izenpetu zutela. LR-etik, eskoin mutuga aparte, LR-etik, LFI arte, eskoinetik ezkerraren punta arte, eta horrek ere erakusten du Parisen izaitea eta ere maiten dugun lana, eta lehendakaritza ere maiten dut komisio hortan, eta denekin hitz egiteak erakusten du pedagogia eginez, beste diputatuek, nahiz eta urgunetik segitu, ulertzen dutera gero eta gehiago. Eta guretzat importantea da.
Horre ez ere beste aldarrikapen bat ere Ipar Euskal Herriari dagokionez indarrean eta eztabaidan dagoena bada lurralde estatus berriarena, ez dakit hau lortuko balitz ere hizkuntzari dagozkion bestelako aferak ere konponduko lirateke? Bai, baina arrazo nagusia da Frantzian dena Parisetik erabakitzen dela. Eta lurralde estatus batekin ere gauzak erresten badira, frantzez konstituzioak ala ere oztopoak emaiten ditu. Orduan, uste dut, segitu behar dugula, gaur egun gertzen den aurrera pausu hori lortzen da erakutsiz elkarlana zer emaiten duen. Eta uste dut, segitu behar dugula bide beretik, atera bideak atsemanez gaurko konstituzioaren baitan, eta gero bigarren aurrera pausua izanen da bai. Hori baino eratago zerbait eraikitzea konstituzioa aldatzeko. Baina hori asko zailago da, eta atseman behar ditugu bideak gauzak mugiarazteko. Baina egia da hori zaila dela. Alta, gaiten nuen bezala, lehen aldia da, hezkuntzan aipatzen dela lurralde hezkuntzentzat, eta batez ere euskararentzat kuadro bat sortzen dela, eta ez salbu espen bat edo olako pausu bat, eta kuadro horrek permititzen du euskaren hezkuntzan zerbait ikustea epe luzean, ondoko markadentzat, eta horatxan dia da bai gure iduriko. Baxetasun guztiarekin geldituko gara, Pello Dufo, EH-Baiko parlamentaria Pariseko Asamblea Nazionalean. Eskerrik asko gurean izateatik. Bai, esker zuri. 10 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen, balioan jarri du, aintzin pausoa, Dufo, diputatuak jakine dugu, ea zuek nola ikusten duzuen, Patxi, zurekin hasiko gara. Iduritzen zait oso ikuspegi edo irudikapen positiboa egiten duela, eta aurrera pausoak, hitz hori errepikatu du edo hiru aldiz Pello Dufok, irudikapen hori eman du alegia itxaropena daukala, esandako hitzetan eta laister, egiaztatu beharko diren jarreretan euskarari buruzko onikusia lortuko duela, eta esan ditu ere beste gauza garrantzitsu batzuk, bi edo hiru aldiz azpimarratu du 50 diputatu izan direla hori sinatu dutenak, eta ez bakarrik azterketak egiteko garaian, baizik baita bestela ere aurrera pausoak emateko aukera izango dela ematen du. Egia esan, euskarak asko behar du Europako eta Europako nazioetako, batez ere, Frantzia eta Espainia, jakina, aginteen onarpena. Zalantzarik gabe ezin dugu ahaztu gaur egun hizkuntzen balioak neurtzen direla Europar mailan eta nazioarteko mailan daukaten erabilgarritasunarengatik, eta horregatikan iduritzen zait egiten ari diren lana guztiz interesgarria del xetasuna hundiz begiratu beharrekoa, oso pozgarria da erazten duen baikortasuna, eta egia esan beldur pixka bat ere ematen du baikortasun hori ezote den beste batzuetan bezala gero baztertua galdituko itxaro dezagun itxaro pena gorde dezagun, eta aintzat hartu eta balioan jarri Parisen ere eta beste Europako tokietan egiten ari den lana euskararen alde. Begoña, zuk ze balantza egiten zu? Gogoratu behar, borroka hau luzez dabilela, da
mobilizazio asko izan diela, ez da? Azkenengoan, ikusi genuen Bernat Etxepareren Lizioko ikaslegoaren jarrera, mugimendu eta arriskua bere gain hartu zutela, ez euskeraz egiteko azterketak eta horrek dakarren ondorioa, hau da, gainditu ez eukitzea, ez? Orduan, hor atxian, hor dau mobilizazio, mugimendu, kontzienzazio handi bat, iparraldeko eskualdetan, ez? Orduan, hor alde batetik, beraz, egun batetik bestera gauza hauek ez dira atortzen, da posgarria da ere ikustea, ez? Oain ministroak, Geoffrey ministroak esaten duela, ez? Gutxienez, mugiduko direla. Baina, igual, hitz horiek baino garrantzitsuagoa dira beste diputaduen jarrera, Estatu frantsesean mugitzen ari dana, hori niretzako oso garrantzitsua da, ia hizkuntza gutxituen aldeko mugimendu jarrera politikok baita, ez. Da, oso posgarria da, ez, diputadua pozik ikusten, segurazki kontziente izanik ze komplikadua dan, ez? Eta aurrekoetan ikusi ditugu, ez da? Ez dakit ez dugu goratzen ministroaren izena, baina ere hitz politiek, baina gero ezertan geratu zirenak, ez? Beraz, Patxik apuntatzen zuen modun, ez? Hitz honak, ia, zertan geratzen diren, baina oso posgarria dozin kasutan, ez, mobilizazioak nik uste dut lehen baino haundiagoak izan diela, kontzienzazio haundiagoa dela, beraz hori azken baten ez da geldituko, eta horrek esan nahi du, indartsu dagoela, ez, posibilidade hau, beraz oso posgarria, da animo kemon, ez, Gifo diputadoari eta beste guztiei. Zakit bat egingo duzuen aipatu beharra duenarekin, baina ematen du bi kontu mugitzen ari direla eta agian horre Dufo diputatua badela ere, horren osagaietako bat, Estatu frantsesean izaten ari diren eraldaketek ere erakusten dute tokikotze bat, berriki ere okerrez banago esan nuke Alsaziak jaso zuela tokiko estatus berezi hori eta horre Pello Dufok aipatu digu. Alderdi guztien sinadurak jaso dituztela ultraeskuinarena izan ezik, Les Republicansetik eta Frantzia intsumitua bitarte, eta berak esaten zuen, emaitza eman dela, eta erakusten dela, hor Parisen egotea, badela ere, pedagogia egiteko aukera, ez dakit, esango zainukete, badela hau, agian laburbildu dezakena, une honetan Estatu frantsesak bizi dezakena, lurraldetasunari dagokienez, Begoña? Bueno, mugimendu badirela bai, eta nik uste dut hor positibo ikusi behar dugula. Egia da, azken boladoretan gauzak asko mugitzen ari direla, bintzat ala ematen du, ez? Eta hori positiboa da zalantza barik. Gero, hobe han daudenei lanean ustea, lasai, eta perspektiba oso handiak ez jarri. Zaten dut, zergaitik ez. Politikan askotan pasuak oso txikiak izaten dira, baina egon behar, erabakitzen tan lekuetan, ez? Baina batzutan txikia dira, baina erabakitzeko edo gauzak aldatzeko edo eraldatzeko importantea dira, ez da? Baina perspektiba oso handia jartzen baditugu edo jartzen badia, posiblea da desilusioa eta frustrazioa. Eta nik uste hor lehenengoetan dagoen politiko batentzako oso arrisku handia dela. Beraz, presio gutxi,
eta animo eta indarra eta babespen handia. Ba, 30 segundu besterik ez zaizkigu gelditzen goizeko 9 izan daitezen. Jarraitu Naiz irratia sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan. Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko orriari eta jarraitu Twitterren. Naiz irratia sare sozialetan. Informazioaren aria, Naiz irratia. Goizeko 9 Pello Otxandianok neurriak arditzalare eskatu dio Bingen Zupirialakoako segurtasun sailburuari Loiun gertaturiko istilu eta atxiloketen ostean. Lander Martínez, egunon? Egunon Pelli eta egunon, entzuleok isa sare sozialean markatu idatzetako ohar batean EH Bilduko legebiltzarkideak larun batekoak eredu poliziaren arazo larria agerian uzten duela nabarmendu du, eta EH Bildu konponbiderako eragile gisa aurkeztu du segurtasun sailburuari fase ukatzailea bertan bera uzteko eskatu dio eta erantzukizunak bere gain hartzeaz gain flotillako kidei egindako harreran Loiuko poliziaren jardueragatik neurriak hartzeko. Erantzukizunak bere gain hartzeak neurriak hartzea ekarri behar duela azpimarratu du. Loiun gertatutakoa lotsagarria dela deitoratu du ere, besteak beste nazioartean emandako irudiagatik eta aitzakiak onartezinak direla berretsi du. Otxandiaren esanetan ez zen inolako provokaziorik egon. Bestalde, larunbat honetakoa gertakari isolatu bat ez dela gaineratu du, Ertzaintzak Gasteizen falangearen manifestazio batean izandako jokabidea gogora ekarriz, bertan ere istilu larriak izan baitziren. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pelli, egunon entzuleok, astelen honetan ere, maiatzeko azken astelenean, ontzidia izango dugu aipagai, azken berritasunekin adi egongo gara, Loiuko gertakarien osteko mobilizazioen baitan ere irakasleok Palestinarekin taldeak deituta agerraldia dute Iruñean, agerraldia Errekale Horren ere, kasu honetan azken asteetan gertatutako gehiegikeria polizial eta fasistari erantzuteko, Bilbon Afrika egun aurkeztuko dute, bestalde San Fermin 78 gogoan eta martxoak 3 elkartek prentsaurreko bateratua egingo dute gaur, eta memoriaren inguruan hau ere, Iruñan erorien monumentuaren museo memorial gisako etorkizunerako proposamenak ezagutaraziko dituzte. OPA plataformak bestalde elkarretaratzea du Donostian, Donostialdeko esiko buruarekin bilera eskatzeko, politika hitzorduetan Eudeleko buru Estera Praizek eta kulturan eta hezkuntza politika sailburu Ibone Bengoetxeak abe eta Eudelen arteko akordio berria aurkeztuko dute udal euskaltegiak finantzatzeko. Basaurin Lakuako hezkuntza sailak martxan jarriko du Euskal Autonomia Erkidegoko eskola sukaldeetako eredu mistoaren lehen esperientzia. Gainera, Susana Garzia Txueka mugikortasun jasangarriko sailburuak eta Jose Antonio Santano Garraioaren estatu idazkariak Donostiako Atotxa geltokiaren inguruko azken lanak azalduko dituzte, eta Javier Hurtado turismo merkataritza eta kontsumo sailburuak eta aldundietako ordezkariek turismo jasangarriaren aldeko hitzarmena sinatuko dute. Ekonomian UTE bio eraiki garbiko langileak Bilboko eskola eta gainerako udal zentroen garbiketaz arduratzen den enpresakoak alegia greban daude, eta prentsaurrekoa emango dute gaur uneko egoera azaltzeko. Bestalde, Imanol Pradale, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak etorkizuneko erronken aurrean finantza erakunde publikoek jokatu behar duten paperari buruzko jardunaldi batzuk itxiko ditu Guggenheim Museoan, Euskal Finantza Institutuak antolatutakoak, eta kultura gaietan Max Sarietako finalistekin topaketa egingo dute Bilboko Kanpo Eliseo Santzokian, basoan erakusketaren aurkezpena hartuko du bestalde Artgiak, eta amaitzeko Bilboko Aste Nagusirako Euskalduna Nagusia programazioaren aurkezpena ere izango da Euskalduna Jauregian. Gauzi hauekin gedituko era eta adi izango era. Eguerdian aipatuko duzunaz, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte Pelli.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okinez bada nabarmentzako jazoeraren bat, Lander? Pei uneotan aipatuko dugu bere horretan mantentzen direla ohiko autopilaketak Bilbo inguruan, Leioa, Barakaldo eta Galdakaoko sarreretan. Ez dugu aparteko gertakari gehiago nabarmentzeko. Ados, nabarmentzekoa gaur berriz eguraldia da. Temperatura zinez beroak izango ditugu, alerta horian gaude. Temperaturen errepaso eginez gero esango dugu une honetan Iruñan 19 gradu dauzkagula, 21 gradu Gasteizen, 24 gradu berriz Bilbo, Donibane, Garazi, Baiona eta Maulen, 26, 27 gradu Donostian jada. Eguraldiaren xehetasun guztiak Iker Ribarluzeak. Asteari ekiteko eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta bero zakarra izango da hizpide. Goizeko lehen ordutik hasita zeruan urdina nagusituko zaigu, naiz eta tarteka goio-hodei finen bat edo beste ikusiko den. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, zeruan urdinak nagusi izaten jarraituko du, tarteka goio-hodei fin batzuk agertuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Mendikontretan eta bero-hodei batzuk garatuko dira, baina ez du ekaitzetarako joerarik hartuko. Haizeak hego-ekialdetik eta zakar joko du ipar partean goizean, arratsaldean indar pixka bat galduko du eta ipar-ekialdekoa nagusituko da kostaldean, eta ondoren azken orduetan lurraldearen barnealdean, bereziki hegoaldean, hego-ekialdeko haize horrek indarra hartuko du. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean arendituko dira. Maximoek ipar partean goraka jarrituko dute eta bertan beroa oso zakarra izango da, 33 eta 37 gradu bitartean arendituko dira maximoak, hego isurialdean aldiz, temperatura igoera ez da hainbeste antzemango, bertan 31 eta 34 gradu bitartean arendituko dira maximoak. Gaurkoan, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Informazioaren aria. AEK udako euskara ikastaroak. Uda bizi, euskara eroso ikasten. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. 2 asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Horrez gain, barnetegi ibiltaria bizikletaz. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitza.aek.eus webgunean. Datorren ikasturterako aurrematrikula ere zabalik dago. Hortutik sukaldera, ongi erreta platerera. Freskoa bai anisakizez, freskoa bai anisakizez. Arraina segurtasunez gozatu. Informazio gehiago freskoabaianisakizez.eusen. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Freskoa bai anisakizez. Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Turismoa, desazkunderako bidaia liburu idatzi berri du Asier Basurto Donostiako bizilagunekin plataformako kideak. Argiak argitaraturiko lan honek ere, turismoaren mugen bueltan gogotatzen du, eta honetaz zein berriki, turismoaren inguruan izan diren albiste ezberdinetaz hitz egingo dugu ondorengo minutuetan. Asier Basurto, egunon? Kaixo, egunon. Lanak turismoaren mugetaz gogoetatzen du, nola neurtzen dau eta Donostiarra zarelarik eta bizilagunekin plataformako kide gisa, egoera egun Donostia nolakoa da? Bai, argi dago, azken hamarkadan edo pixkat gehiago ere, munduko hainbat lekutan lertu den eztabaida dela, eta adierazi den ezinegona, herritarrona, nolabait bultzatzen ari da gai honetaz gero eta gehiago hitz egitea. Eta liburuak horregin nahi du ekarpena, eta, zehazki Donostiako kasuaz galdetzen badidazu, nik uste dut Euskal Herrian neurri batean azken urtetako eztabaida horren epizentroa izan dela, ez? Zabaltzen doa, baina Donostiako egoera larria da, gero eta agerikoagoa,
eta uste dut, konponbide bat nahi badegu, behintzat honetaz garbi hitz egin beharko degula, eta argi eta garbi eztabaidatu beharko degula. Horre, zerk eragin du mugaraino heltzeak eta akaso ere hau gainditzeak, nork eman dio horri balekoa? Bueno, badu turismo industriak etengabe hazteko eta dena jateko eta dena salgai bihurtzeko joera bat, eta Donostian argita garbi, botere handia duen industria da, turismo industria, orduan indar handia bilduta dauka bai arlo ekonomikoan, baina baita ere arlo mediatikoan eta zer esanik ez instituzionalean. Orduan hor dago aliantza handi bat, turistifikazioaren aldekoa, nahi bezala ibili dena azken urtetan, eta herritarren ezinegonak eta herritarren hitzak bakarrik lortu duena, lortzen ari dena pixka bat geldiaraztea edo mugitzea bere posizioetatik. Liburuak 3 atal dauzka, turistifikazio prozesua, egungo turismo eredu eta ingurumena, hauek aintzat hartuta, zer esango zenuke gaur egun turismoa bada ere, akaso estatusa erakusteko zerbait, garaian etxe bizitza bat izatea ere bazena? Bai, bere sorreratik turismoa estatus sozialaren erakustaldiarekin lotuta dago. Eliteen praktika bat bezala abiatu zelako. Gaur egun aldatu eginda horren izaera, gaur egun zerbait nabarmentzekotan azpimarratuko nuke sare sozialek jokatzen duten papera, ez? Etengabe elkar ikusten dugu sare sozialetan, eta hor elikatzen da, inbidiaz hornitzen den dinamika bat, etengabe jendea oporretan dagoela eta bestea zenbat lekutan eta zertan egon den ikuste horrek, bidaiatzeko gogoa, grina edo behar sozial hori sortu egiten du, ez? Horre esan behar dizut ere, ideia bat badena eta ea zer diozun honi buruz, argazkiaz badago, ez dago bidaiarik. Hori dirudi batzuetan, eta batzuetan, harrigarria egiten da, hain masifikatuta dauden lekuetara joan da ere, argazkian ez da ikusten masifikaziorik. Eta pertsonekin hitz egin da, eta esperientzia hain egokia edo hain ona izan ez denean ere, argazkia guztiz irribarretsua da. Orduan, pixkat, argazkietan ikusten dena ez dela realitatea ere pentsatzen hasi beharko gera, eta, zenolako realitatea nahi dugun denon artean erabaki. Horre, ez dakit ere, Euskal Herriari dagokionez ere propioki esan daiteken ea turismoa kontraesankortasun batera eraman dela, hau da, turista kanpotikan datorrena, Euskal Herrira dator, bertako esentziaren bila, baina azkenean turistarentzat egiten diren egokitzapen horiekin ez da esentzia hori galtzen? Bai, alaxe da, Euskal Herrian gertatzen ari da eta beste leku askotan gertatu da. Turismoak du joera edozein gauza salgai bihurtzeko, eta bereziki baloratzen dena da autentikotasuna, benetakotasuna. Orduan, gertatzen dena da benetakotasun hori edo autentikoa den elementu hori salgai bihurtze horretan homologazio prozesu bat egiten du, munduko edozeinek ulertu eta azkar kontsumitzeko moduan moldatzen du, eta beraz, ondatu egiten du salgai bihurtzen duen hori bera, ez? Saldu nahi dituen paisaiak ondatu egiten ditu, saldu nahi dituen produktuak aldatu eta bere esentzia edo izaera horretan eragin egiten du, ez? Orduan, bai, guztiz Euskal Herrian gertatzen ari da eta beste hainbat gauzakin munduan gertatu da. Liburuak desazkunderako bidaia ere nabarmentzen du, baina ematen du gaur egungo irizpide ere badela turismoa lurraldean zehar banakatzea eta banaketa horren bitartez oreka bat egotea, izan daiteke baliagarri hau? Hori trampa handi bat da. Saturatutako zonaldeetaz hitz egiten dugunean, proposatzen dute, turismoaren kudeatzaileek proposatzen dute desterritorializazioa deitutako hori, baina inoiz ez du ekartzen saturatutako gunea lasaitzea. Azkenean, mozorrotzen ari dira azkundea lasaitze batekin, ez? Leku guztietara zabaltze hori azteko modu bat besterik ez da askotan, eta ez du ekartzen gainezka dauden gune horiek lasaitzea. Beraz, desazkundea sustatzeko nolako neurriak hartu beharko lirateke? Desazkundea sustatzeko lehenengo egin behar da gai honetaz hitz egin eta saiatu gizarte mailan iritziaren gehiengo bat posizio hauetan kokatzea, ez? Lehentasunez eta larritasunez egin behar dena da geldiarazi turistifikazioa. Eta hortarako behar dira legeak eta politikak muga jartzen dituztenak, gehiago ezazteko. Bai, hegaldi kopuruari, bisitari kopuruari, hotel kopuruari,
eta abar, ez? Bigarrenik, egin behar dena da sektorea bera, turismoaren sektorea berrantolatu. Hor, lan baldintza duinak bermatu, eta gero baita ere, eredu ekonomikoa beste sektore batzuetarantz orekatzeko neurriak hartu behar dira. Langileak formatuz, beste sektore batzuetan lan egiteko, eta enpresei ere pizgarriak emanez beste sektore batzuetara juteko. Eta azkenik, asmatu behar dugu beste opor eredu bat. Eta hori ez da zerbait guk bakoitzak banaka egin behar deguna. Baizik, gizarte bezala asmatu behar dugu modu bat, bidaiatzeak dituen onurak mundu guztiak osatu alizateko, baino neurrian, eta gaur egun baino askoz neurri txikiagoan noski. Eta inork ez abusatu alizateko opor horietaz, ez? Orduan, hor badaude neurri batzuk politikoak direnak, baino beste batzuk kulturalak dira. Eta denon artean egin behar dugu alegina, zubi bat dagoen bakoitzean, ondokoari ez galdetzeko norazoaz, edo ez emateko egin beharrekotzat beti bidaiatzea eta asko bidaiatzea. Nolako neurriak egon daitezke arlo horretan? Bueno, alde hortatikan, ez dakit, oporgune, jasangarri, kolektiboak eta olakoak berpentsatu egin beharko ditugu, historian garai batean egon izan zirenak. Orokorrean gutako bakoitzak gutxiago eta hobeto bidaiatu behar du, orduan, marragorri batzuk badaude, hegazkina alik eta gutxien hartu behar da, Airbnb-ak nire ustez guztiz zilegi ez diren praktika bat dira, orduan gure bizitzatik kendu behar ditugu, eta nik uste esan naiz betetako bidaiak egin behar ditugula, orduan gutxiago, baino gehiago geratuko zaizkizunak, ez? Ezagutzen dezun jendea bisitatu, zure bizitzan zerbait esan nahi duten lekuak edo gaiak landu bidaien bidez, baino ez etengabe eta urtean hainbat aldiz txek egiteko eta Instagrameko argazki bat ateratzeko bidaia hutsalak, ez? Turismoari lotuta ere bada, orain zalantzan dagoela, 2030 urteko mundialerako, ea Donostia eta Bilbo izan behar ote diren egoitza, FIFako egoitza, ez dakit, beldurrak ikusi dira, edo honetan ere turismoaren egoerak eta eraginak ere zer esan izan dute? Ez dakit, zehazki zeia egiten zait kudeatzaile publikoen tokian jartzea, guk bizilagunekin plataformatik eta beste Donostiako 6 auzo elkarterekin batera duela urtebete eskatu genion FIFari bertan bera uzteko Donostia egoitza bezala. Nik uste dut bai Bilbo eta bai Donostian bizitzen ari diren egoerekin astakeri handi bat dela orain munduko bigarren kirol ekitaldia handiena ekartzea. Batetik da, egun hortan egun hoietan sortuko dituen kalteak, bizitza geldiarazi egingo du, bizimodu arrunta geldiarazi egingo du, trafikoa, jende pilaketak, neuri sekurokrata guztiak, hori da bat, baina bestetik da, epe ertain eta luzera turismoari dagokionez eta munduan ezaguna eta erakargarria izateari dagokionez, arazo handiak ekarriko dizkigu. Turistifikazioa azeleratzeko bektore bat gehiago izango da. Hor ere presio turistikoa ebaluatzeko sistemare baztertu egin dute Legebiltzarrean Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek, esan zen 3 hilabeteko epean ezin daitekela halako zerbait sortu eta ezin daitekela ere ez turismoa deabretzen duen diskurtso bat sustatu. Uste duzu, halako hori gerta daitekela? Hombre, zer dan jasan dezakegun turismo maila hori zaila da neurtzen, baina nik uste dut saiakera zilegi dela eta bide egokia izan daitekela. Noski, neurtu gabe eta gai honi buruz eztabaidatu gabe, ez da konponbiderik egongo. Eta batzuk badirudi nahi dutela bakarrik sinesmenen gainean aritu gai honetan, ez? Eta turismoa ona da, lana ekartzen du eta aberastasuna ekartzen du. Hoiek sinistu egin behar ditugu eta neurtu nahi baditugu edo zalantzan jartzen baditugu, gu gara gaiztoak. Eta pixkat urtetan gaude dinamika honetan harrapatuta eta iruditzen zait ez dela oso produktiboa eta ez duela ezer konpontzen gainera. Bestalde, pasaden asteko albistea da ere bai, luxuzko hotela izango dela, Mariaren Bihotza Eliza eta ikastetxea. Honekin, nolako ondorioak espero dituzue? Bueno, beste bat gehiago. Azkenean, azken 10-11 urtetan, 50 hotel baino gehiago ireki dituzte Donostian, bereziki 5 izarrekoak eta luxuzko turismoa zuzenduta dago, eta horrek
ekartzen du, parrandako turismoak baino kalte handiagoa ekartzen du gure hirira. Sekulako arrakala sortzen da, bisitaria eta bertako biztanlearen artean, eta orduan hiria bihurtzen da, bizi ezina. Bai prezioengatik, etxe bizitzaren arazoengatik, eta azkenean, langilea eta herritar arrunta kanporatua izaten da eliteko hiri horretatik. Jakin dugu, baita ere, ea zer espero den, uda honetarako, jada gutxinaka, geroz eta turista gehiago izango dira, Donostian? Ez dago inungo seinalerik pentsatzeko ezer gelditu edo txikitu egingo denik. Espero deguna da, eztabaida handia egotea gai honen inguruan. Gu hortan ari gera lanean, nahi ditugu gai batzuk azpimarratu, etxe bizitza larrialdia jasanezina da, mundialaren auzia hor dago, hotelak irekitzen jarraitzen dute, orduan ustez badagola zer hitz egina, zer burrukatua, eta ez dadila erresa izan gure hiriarekin bukatzen jarraitze honetan, ez? Asier Basurto, mila eskarko izonetan gurera gerturatzeatik. Mila eskartzuei. Ez nuke ikusiko iparraldea eta arezenako ez Euskal Herria tresna hori gabe. Festivala beti kokatu da alternatiben eraikuntzan. EHZ-ak 30 urteko bidea egin du. Uinen hildoan podcastean jaso dute ibilbide hau, protagonisten elkarrizketekin eta EHZ-aren azken 3 hamarkadetako soinu artxiboan arakatuz. Zentako ez dugu gure proposatzen. Musika, historia, kultura, garai hartan etzen alako besterik. Astelenetan 8:00 Naiz Irratian. Uinen hildoan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9:20, agurtu dugu Asier Basurto eta ezakit ederki asko azaldu digun kontua da, zer gertatzen den turismoa eta bisitatzen den eremuaren esentziarekin. Galdetu diogu, ea kontrasankortasun batera jotzen duen turismoak, turista adibide bezala Euskal Herrira heltzen delako, bertako esentziaren bila, baina turistari egiten zaizkion egokitzapenek, esentzia hori usten dute, esaterako, adibide bezala, azkeneko galdera, Mariaren bihotzaren eliza eta ikastetxean, norbaitek, eraikina bisitatu nahiko balu, orain hotela topatuko du. Eta horri dagokionez, Basurtok asaldu duena da, horre zehazki joera dela, turismoaren joera dela, elementuak salgai jartzea, eta salgai jartze horretan, noski, esentzia hori, edo esentziaren bueltako elementu guzti horiek, homogenizatzen direla, gerora, sarbideratu al izateko. Ez dakit, zer iruditzen zaizue kontu hau? Oso interesgarria iruditzen zain niri behintzat, nolatan, bat esentzia bilatortzen den, baina gero bertako ondoria dela esentzia hori, galtzorian edo egon daitekela. Patxi, zurekin jarraituko dugu. Zalantzarik gabe ikuspegi hori aintzat hartzekoa da eta kontutan izatekoa. Nik gauza txobat aipatuko nuke hemen, orain turistifikazioarekin dagoen kezka eta arriskua handiak dira, hegoaldean esan nahi dut. Baina kezka hori bera iparraldeko turistifikazioan lehenagotik nabaritu zuten eta lehenagotikan hasi ziren uholde hoiek udarako 2-3 hilabetetan batez ere, ez bakarrik, baina batez ere, etortzen diren uholde hoien ondorioak aztertzen eta nolabaiteko muga jartzen, eta zeri begiratu zioten? Begiratu zioten gauza askori bata zen, bertako bizimodua, nekazaritza, laborarien lanbideak, lurrak, eta hori guzia zaintzeari. Eta kezka hori
belaunaldi bat baino gehiagotan landu da eta lantzen segitzen du eta jarraitzen du. Egiazki, nik uste dut gainera aurrera pauso sendoak ere eman direla, naiz eta oraindikan arrisku hori izugarria den eta gainera turistifikazioa abuztuan joan ezkero Don Iban Loitzunera ez dago azalpenak ematen ari beharrikan ikusten da, agerian dago. Eta hegoaldean gauza bera. Hegoaldean gainera gogoan izan behar dugu hemen industrializazioak pisu handiagoaz duela eta zuela iparraldean baino. Eta orduan bizimodu horiek nekazaritzakoak, industrializaziokoak, eta horiek guztiak nozitu egiten dute uholde, turistifikazioako uholde horiek neurri batetik gora igarotzen direnean. Orduan, horren inguruan, eta bertako ekoizpenak zaintzearen inguruan lan egiten duten mugimendu guztiek arrazoi osoa dute. Eta jakina horretan badaude hainbeste arlo zenbatu beharrak, aztertu beharrak, kontutan izan beharrak, eta hori guztia da izugarri garrantzitsua. Esan dituen gauzetaz, bada bat oso eztabaida gori-gorian jarri dena gainera azken aldi hontan, eta da balizko ekitaldi deportibo edo kirol mailako edo baita ere artistiko batzuek egiten duten eragina. Ez da erraza mugak jartzea, zeren esate baterako kontuen izaten bada azkeneko 30 urte hauetan Bilbo hiriak, eta hori da Euskal Herriko hiri handiena, egin duen aldaketa horretan gauza guztiak kontuan izan behar dira. Izan behar da turistifikazioa edo turismoari irekitzea kontuan izan behar da. Baina kontuan izan behar da hirian egiten diren, ekoizten diren eta sortzen diren bizimoduak eta aberastasunak ere ez dezatela beren erabilgarritasuna edo izatea galdu. Ez da erraza eta nik uste dut guztiz zaintzat hartzekoa dela. Turistifikazio osoa herria arrotzentzat bizitza da, bizietxea bezala. Bizietxea ezin daiteke aterik gabe utzi. Eta turistifikazioak uzten ditu hiriak eta herriak aterik gabe. Nahi duena sartzeko moduan. Baina orduan bertakoak galtzen dute bizietxearen barruan behar den behar diren baldintzak galdu egiten dituzte. Gauza oso zaila eta oso, gainera ez da hemengo bakarri jakina, toki askotakoa da. Begoña, zu zer dizu? Bitu, aldez aurretik hori ezberdintzea, ez? Zer da bidaiatzea eta zer da turismo, egitea, turistikazioan zentsuan, ez? Bigarrenak azkenean bihurtu da, kontsumo sistema bat. Eta kontsumo harina, kontrol bakoa, eta ausartuko nintzen ere esaten disfrutau gabekoa. Importantena da argazki atera eta gero erakutsi. Naiz eta ez barneratu ikusi duzun pintura o ikusi duzun paisaia o ez duzu sentidu, ez? Osea, da harin egin, harin erakutsi eta harin harin kontsumidu, ezertako. Ze bidaiatzea beste gauza bada. Bada, ulertu nun zauden, aldez aurretik ezagutu, gozatu janariekin, usainekin, guztiz ezberdina da, ez da? Baina gaur egun, hori, kontsumo azelera horretan, ez? Bihurtu da, leia, ez? Ni joan naiz ez dakin ora, besteak ez dakit zer, gero gainera, ez gara sartuko hortik, ez? Baina, gero ez dakit
bat jendeak ze beharra duen, bigarrena nondik ateratzen duen dirua hola ibiltzeko, zera txapelketa bat, nok egiten duen gehiago, gainera posible bada urrunera ere, oso urrun Asiara, o ez dakinora, ez? Bueno, nik uste dut galdu dala ja zentzua, eta mugak ere galdu direla, ez? Muga objektiboak, zergaitik ez da zertako joan nahi du nik, ez dakindora. Zer ikasiko dut, eta zer ikasi dut aldez aurretik, baino lego, eta gero ze ondorio ze emaitza ditun nire bizitzarako, nire buruarako, nire zaguerarako, nire, en fin, ez? Horietan. Beraz, hau esan da, ulergarria izango da, edo erreza da azaltzea turistifikazioaren kontra nagoela. Ze ez dut ikusten, hori sistema bat serioa danik, eta gainea oso emaitza txarrak euki ditula ja, eta txarrago izango ditugula. Eta zergatik kontra, eredu ekonomikoa ziurra ez dalako. Ez da, azken baten sortzen diren lanpostuk eta normalean prekaridadean, bada gastuk eta azpiegiturak sortu beharra, baina auskalo zenbat denborako eta zergaitik, nik apuntako nukere, zergaitik ordendu behar ditugu, azpiegitura horiek, ez? Ez da segurua, enplegua ez da segurua. Sortzen diren maitza ekonomikoek beste batzu, baina kontrol gutxiagorekin dira. Hosteleria, hostalaritza. Hortan datza asuntoa, ez? Jaleoa, kaleetan, zaratak, eta zer esango dugu gure herrian. Nire ustez, eta idearekin jarraituz, artifiziala bihurtzen ditu, herrik, janarik, dendak, eta beraz, dependentzia bat sortzen du. Eta gainera, noiz arte. Ze kontuz, turismo oso aldakorra da, ikusi dugu planetaren zenbait lekuetan, eta nik uste dut arrisku handia dela gure herriarentzako, Euskal Herriantzako. Oso arrisku handia, ez da. Gero, komunitate txiki baten, hizkuntza gutxitu batekin, nik uste dut hasi behar garela muga jartzen, baina muga serioak. Ezin da onartu etxe bizitza ez egotea, herrietan. Nik uste dut mugatu behar direla plaza hotelerak, mugatu behar dira etxe bizitza turistikoak, baina legez, nik uste dut arauez egin behar direla. Eredu ekonomikoa oso arriskutsua dela, eta bizitza normalaren kontrakoa da, ez? Planteau behar dugu berriro, zer nahi dugu. Eta hasierara noa, ez? Zergaitik nahi dugu, edo zertako nahi dugu sistemago, zer nahi dugu. Turistena egin, lehen asko katxonteatzen ginen turistekin, hortera da, ez? Horrekin, edo bidaiatu nahi dugu. Benetan bizitatzen ditugun herriak eta abarrekoak alpur bat ezagutu edo barneratu, ez da, beraiena. Nire apuesta da bidaiatzea. Horre ere, aipaturiko lehia edota kontsumoa azeleratu horri dagokionez, ez dakite basurtorekin ere aipatzen genuen, joera horren gorakada kaso bada gaur egun etxearekiko sarbidea asko zaildu delako eta garaian horre gizartean zen estatus erreferentzial bat bazelako ea zer nolako etxe bizitza zenuen, ea lorategia zegoen eta alakoak, eta orain helburu horretara ezin denez heldu lehia horretan turismoak ordezkatu du hori, erreferentzialtasun hori bilatzeko bidea. Begoña? Ez dakit, Peli, oso galdera komplejoa da niretzako, ez dakit, esaten baizu. Baina nik uste bihurtu dela kontsumo harine, eta kontsumo harine erakutsi behar dela. Eta bakarrik pasea behar gara apurtxo behar, sare sozialetan, eta gero eta simplekerietan erortzen direla, eta gero eta artifizialago. Eta gero eta
superficialago, ez dakiz zelan esan, ez? Azken baten zer da importantena. Indiara joan, ez? Edo benetan Indiako arazok, janak, edo zer da importanteago, edo azken baten argazki bat ikusi. Bakarrik pasea behar gara museo batetik, museo normal batetik, nahi duguna, ez? Eta ikusi behar dugu ze jende, zenbat pertsona dauden irudiei begira, edo, ulertu nahian, o sentidu nahian. Importantena da, sentitzea barruan, ez? Hori, edo argazki bat, pop, hori, ez? Eta gero kontatzeko. Eta ez dute zer ikusi, ez dute zer sentidu. Beraz, nik uste pentsatzekoa dela, baina hori da gure gizartea, momentu honetan, ari gara oso plantamentu kezkagarria, superficialtasunan. Eta Patxi, zuk egingo zenuke parekidetasunik aipatu ditudan bi elementuen artean? Nik uste dut, zeren eta turismoak aldatzen ditu, turismo bat zere uholde katorzen denean, aldatzen ditu bizimoduko merkatu guztiak. Orain ari zen esaten Begoña Indiako adibidea. Indiara joan da, Indiako janaria, ez baldin bada hartzen. Hango arropak, hango bizimoduan, ez baldin bada turista bat ibiltzen, eta ara joandakoan, ez dakit nola esan, pizzak eta hamburguesak marka Ipar Ameriketakoak jaten baldin baditu, eta arropa Ipar Ameriketako edo Galiziako, edo ez dakit nongo megadenda hoietako batean erosten baldin badu, eta etortzen denan onera, Indian izan du da, izan du da Indiako, eta hori bera gertatzen zaigu guri, horrekin denarekin. Gero begiratzen baldin badiogu, bizietxeen arazoa artifizialki hasi da neurri handi batean, besteak beste, eraman dituelako legea izugarri txarra da, arrendamentuko legea izugarri txarra da, konstrukzioetako subentzioak konstruktorei eta ez erabiltzailei zuzenduak daude, estrukturak izugarrizko arazoak ditu, baina gero eunetatik 20 edo 25 bizietxe eskandalosoki hutsak daude. Eta hori horrela gertatzen da, ez txiripa batez, baizik eta arrazoi juridiko, ekonomiko, sozial eta askorengatik. Eta horiek guztiak aldatzeko borondate politikoa behar du, eta borondate politiko horren kontrako jarrerak izaten dira, adibidez, aterapidea soilik eraikuntza gehiago egitea esaten duten hoiengan eta olakoetan. Beraz, zalantzarik gabe harremanduta daude arazo guztiok ekartzen dituen eta areagotu dituen, batez ere areagotu dituen arazo sozialak nire ustez inolako dudarik gabe. 10:25 gutxi pasata, asteburuko albiste izan denan murgilduko gera, ertzaintzak Loiun flotuillako kiden harreran izandako jarrera salatzeko manifestazio egin zuten atzokoan, eta mobilizazioen aurretik prentsaurrekoa ere eskaini dute sumo flotillako kidek, larunbatekoak bezalako esku hartzeak ez normalizatzeko deia egin dute, eta instituzioi ere ardurak eskatu, euren gain hartzeko eskatu diete ardurak barkatu. Global Sumut flotilla taldeko kideek prentsaurrekoa eman dute larun batean Loiuko aireportuan poliziak egindako jarduera salatzeko deitutako manifestazioa hasi aurretik. Bilboko Arriaga antzokiaren aurrean esku hartzea salatu dute eta adierazi dute irudiek beren kabuz hitz egiten dutela. Atzo ez ginen oztopatzen harin inoren bidea. Harrera ugari egin ditugu Loiun eta atzora arte ez da sekula arazorik izan. Ez da noski inolako kasualitatea ertzaintzarik egon ez denean ez da arazorik egon aireportuan. Haiek etorri ziren Palestinarekiko elkartasuna eta flotillaren arima mostera eta kolpeen gainetik herri baten duintasuna amaigabearekin eta elkartasun erraldoiarekin egin zuten topo.
Mobilizazioetan kolore guztietako esku hartze eta presentzia poliziala ez normalizatzeko deia egin dute, agerraldian ertzaintzaren borrakadek eta kolpeek eragin zizkieten lesioen irudiak erakutsi dituzte, horrekin batera ertzaintzak sionismoarekin dituen loturak salatu dituzte, eta artean polizia autonomikoak erabiltzen dituen sistema teknologikoak sionismoarekin loturak moztu eta espiral hori eusteko deia egin dute. Leo un mensaje en árabe en una de las celdas que ponía, si alguien lo lee puede pasar el mensaje al mundo, que si el mundo supiera las atrocidades que se cometen detrás de esas rejas, a presos tanto adultos como menores, abusos sexuales, tanto de carceleros a presos como de animales hacia presos, que el mundo no solamente lloraría lágrimas, sino acabamos todos llorando sangre. Para que os hagáis a la idea de lo que está pasando allí, todo el mundo sigue mirando hacia otro lado. Eso se tiene que parar ya, por favor. Y los que tengan que mover pila, hacer cosas, que lo hagan. Bai zuzen, larunbateko interbentzioaren ostean, Bingezupira Euskal Autonomia Erkidegoko Segurtasun Sailburuak Loiuko aireportuko gertakarien harira bere gain hartu ditu ardurak. Global Sumut Flotillako euskalkideen harreran gertatutakoa sentitzen duela adierazi du, baina provokazioak egon zirela hartarazi ere. Karazik Castaño. Komunikabidean aurrean hitz egin du Bingezupiriak larunbatean Loiuko aireportuan jasotakoaz. EAJak Durangon ekitaldia ospatu du igande goiz honetan landako gunean, eta ekitaldia hasi aurretik egin ditu adierazpenak Segurtasun Sailburuak. Loiun gertatutakoaz, esan nahi dudan lehenengo gauza da, sentitzen dugula gertatutakoa. Eta batez ere, sentitzen dugu gertatu behar etzuelako. Israelek baitutako Global Sumut Flotillako euskalkideen harreraren nondik norakoak adostuta zeudela azaldu du Zupiriak. Gaia hitz egin da zegoen aldez aurretik, bai aireportuko segurtasun arduradunekin, bai ara konzentratu eta elkartasuna adieraztera joan ziren personekin. Ondoren gertatutako zenbait gaizki ulertu eta bultzaden ondoren gertatu beharret zuen egoera bat gertatu zen. Eta horregatik esaten dut, birritan sentitzen dudala, gertatutakoagatik eta gertatu behar etzuelako. Oraindik ere Euskal Herrian istiluak modu baketsuan bideratzeko zailtasunak daudela agerian gelditu dela adierazi du eta ardura bere gain hartuko duela ertzantzarekiko, baina baita harreran ziren zenbaitek jokaera egokiak izan ote zituzten aztertzeko orduan ere. Segurtasun sailaren arduradun nagusi bezala, neure egiten dut, erantzukizuna eta nire gain hartzen dut, atzo gertatutakoaren ardura. Eta beste ardura bat ere hartzen dut. Batetik, aztertzekoa, ertzaintzak Loiuko aireportuan izan zuen jokabidea bat etorri zen edo ez indarrean dauzkan irizpideekin, baina baita ere, han bildutako persona batzuen jokabidea egokia eta zuzena izan zen edo ez aztertzekoa. Hauexek sailburuaren adierazpenak ere, eta jakine dugu, ea zer esango zenukete gertatutakoari buruz, mundu guztian zehar zabaldu diren irudiak izan dira karga horrenak, karga edo liskar horienak. Zuen iritzia ezagutu nahi dugu, Begoña? Imaginak ikusi ditugu, eta benetan onartezinen batez ere azkenengo partian. Lehenengoa, sailburu ateratzea, esanez, berain hartzen duela eta aztertuko duela oso ondo. Hori, eta espero dezakeguna sailburu batengandik. Eta oso ondo iruditu zait, Zupiriaren komentarioa. Beraz, ikusi beharko, horren onduen zer datorren, noren agindua izan dan, eta zelan, konpontzen dan, arduraken. Horrek esan nahi du, txartu egin bada, egon behar direla, egon beharko ziela ondorioak. Hori bat, alde batetik. Gero, ertzantza, askotan ez egin dugu hemen ere ertzantzari buruz, eta orokorrean esan dezakegu ez datorrela bat Loiun ikusi dana eta ertzaintzaren eredua. Beraz hor, planteatzeko da zer gertatzen ari dan zenbait elementuekin o zenbait mugimenduekin edo ikusi genuen azkenengo hauteskunde ere, sindikal hauteskundeetan. Eta ni
segura nago, olako jarrerak ez direla zabalduta ertzaintzaren orokorrean. Ez daude. Osea, azken baten ertzaintzak eredu demokratikoa du, beraz, olakoak zergaitik, zertako, eta noren intereserako. Ez da, logo, gure herriaren intereserako ez da, eta ertzaintzaren, nik uste dut, tronkala dala, ertzaintza gure sisteman, ez da ere. Beraz, hor ere gauza asko dago aztertzeko. Orduan, loiukoa, baino sakonagoa da arazoa nire ustez, ez? Eta gauza asko argitu beharko zien hor. Dakio, baina konkretuki, ez? Bideotan eta ikusi dana. Oso desproporzionatua, ez dakit, ez du zentzurik, ni bideo ikusi dut behin eta berriro esan da, bueno, a ber, ez? Inpartzialki, a ber, zer da nago, ez? Hombre, argi dau, ezin zarela jarri, irteeretan, justo ate horretan ezin duzula molestau. Hori hola da, nire ustez argi dau, eta hori hasieran ikusten da. Baina, hori soluzionatzen da, mugitzen, apurtxo bet beste aldera pasatzen, hori ezin da molestau bestei, baina ere soluzio, justo, simplea zegoela. Ja, hortik, hasieran hori ikusten da. Gero ja, hortik, ja, porrak eta holakoan, zani, benetan, aparte, iruditu zitzaidan, etzela logiko, noski oso injustoa zala, hori lehenengoa, eta gainera oso logika poliziala eta politika zegoena, ez zuen zentzurik. Ikustear zegoen, munduan zabalduko zala, oso kontzientzia handia dugu, Palestinan gertatzen ari dan genozidioa, Israel zelan dabilen, beneta gehiagotan hemen ere komentau duguna, eta gure jarrera nabarmena eta ezaguna da. Patxi, zuk zer diozu? Neri, esan du Zupiriak sentitzen duela, eta deitoratu du, gertatutakoa, baina niri duritzen zait oso larria eta oso penagarria. Oso larria, hain zuzen ere, egunero egiten direlako ongietorriak aireportu guztietan. Eta zalantzarik gabe, Bizkaiako eta Euskal Herriko aeroportorik erabiliena den horretan, egunero egiten dira ongietorriak eta ez da ezer gertatzen. Eta hori gertatu zen hain zuzen ere, injustizia sakon eta guztion aurrean giza eskubideen kontrako injustizia bat, genozidio baten kontrako jokabideak egitetik etorri ziren batzuen aurrean. Ez zen horrelakorik gertatu behar. Eta Zupiriaren hitzak, ongi pensatuak eta ongi esanak dauden, badute gauza bat nire ustez kritikagarria eta da. Jartzen dituela, parean, berdinak balira bezala, ertzaintzako kideek egin zutenak, eta balizko beste batzuek ere egin omen zituzten, balizko beste horiek heldu ziren ekintza eta sarraski bat jasotzetik. Mundu guztian zabaldu dira Israelgo gobernu genozidako partaide batek flotillakoei emandako tratuaren irudiak. Eta hori jasatzetik zetozenak ez dakit bultzada bat eman izanen zuten edo ez, baina bultzada bat eman baldin bazuten aguantatu egin behar da. Ez daude parean jartzerik irudiek erakusten dutena. Batzuk beren porrak eskuan zituztela saiatu ziren eta nola saiatu gainera flotillako jendea jotzen. Eta flotillako jende hori zetorren eta haiei ongi etorria ematera zigoaztenak ere bai, borroka batetik, giza eskubideen aldeko borroka batetik. Eta oso larria da baita ere,
ertzaintzako sindikatu batek behintzat atera duen oharra. Oso larria da, eta horrek esan nahi du, zalantzarik gabe ertzaintzaren eredua aldatu egin behar dela, sakonki aldatu behar dela, eta arazoa ez dela bakarrik, soldata handiagoa edo izatea beraiek behin eta berriro eskatzen duten bezala. Aldatu behar da, lehendabizi, espainolez jakin beharko luketelako, eta euskaraz ere bai, jakina. Euskaraz ere bai, eta espainolez ere bai, baina euskaraz ere bai. Bigarrenik, ez bakarrik ertzaintzaren kasuan, baizik Espainiako polizia guztien kasuan, legeak ematen die autoritate maila. Eta autoritatearen kontrako delitua izaten dira erresistentzia eta horrelakoak egiten direnak. Eta autoritatea ez, dira funtzionarioak, autoritatearen esanetara ari beharko luketen funtzionarioak. Eta hori da bigarren gauza bat estrukturala baita ere, eta erreformatik datorrena, erreforma fallidotik, frankismoaren erreforma fallidotik datorrena, eta hori ere da arazo sakoneko bat. Eta arazo sakoneko hoiei heltzeko ez da egokia, naiz eta Zupiriak oso ongitzegin zuen, eta beti ongitzegiten du gainera, eta eman zituen hitzak oso segukoak dira, baina ezin daitezke parean jarri kasu honetan, jotzaileak zirela ertzainak, eta hori jasan behar izan zutenak, izan du zirela flotillatik zetoztenak, eta haiei ongietorria ematera zitenak, beste hainbestetan ateratzen diren bezala. Atortzen denean atletikeko ekipoa urrengo txapelketa edo kopa irabazten duenean, beharbada urteak beharko dira, baina etortzen direnean, ongietorri egingo zaio. Eta ongietorri egiten zaionean izango dira bultzadak. Jakina baietz, nola ez dira izango bultzadak, eta izango dira estualdiak eta hori guzia. Eta baldin badago ertzaintza zer egin behar du. Jasan, aguantatu, eta giza eskubideen aldeko jarreran portatu. Funtzionarioak direla, gogoan izan da, eta herriaren zerbitzura daudela gogoan izan da. Jarraituko genuke honi buruz hitz egiten, baina nabarmendu behar dugu ere bai hezkuntza kontuak, astelen honetan ere bai. Zehazki, Loiolako ikasbide ikastolako gurasoak kexu daude, hezkuntza sailak zentroarentzat duen aurre ikuspenarekin. Aitor Lizeaga zentroko gurasoetako bada, egunon? Egunon, kaixo. Aurre ikusten da, handitu egingo dela hezkuntza zentroa, baina zuek hau ez duzue beharrezkotzat ikusten zergatik? Ez beno, ezagutzen ez duenarentzat, Loiolako herriberak auzo, nola bite esaterren, gaztea da, edo gaztea izan da azkenengo urteotan, aurreko hamarkadan, ume asko izan ditugu, baina ume hauek ere adinean goraka doa, eta bilakaera demografiko hau ikusita, eta orain arte, auzoko ume eta gaztetxoen gorakada handiena dagoeneko izan den horretan, daukagun ikastola, dauzkagun eraikuntza azpiegiturekin nahikoa izan da, edo aurrera egin izan dugu behintzat, ondo, eta pozik, eta familiak oso gustora gaude. Eta orain, umen bilakara demografikoa, gainbera datorren honetan, ez dugu ikusten hezkuntzak aurre ikusten daukan proiektu horre erabilera garbirik, alegia. 3. solairu bat eraikin edute, bertan haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako lerro bat gehiago gehitzeko, orain arte kurtso bakoitzeko A eta B gelak izan dira, orain A, B eta C gela bat gehitu nahi dute kurtso guztietarako. Eta esan bezala bilakaera demografikoa kontuan edukita ez dugu ikusten, nondikan bete-ote daitezkeen baliabide berri hauek. Izan daiteke... Hori ikusten egin berazo nagusia. Bai, horra ezakita, akaso izan daiteke, akaso hezkuntza sailaren arrazoi edo motivazietako bate izatea aurre ikusia dagoela inguruan, etorkizunen eta epe laburrean etxe bizitza gehiago erekiko direla? Beno, auzoan bertan, bada etxe bizitza proiektu bat,
baina ez dira, teknikoki ez dira etxe bizitzak, gaztelera alojamiento dotazional esaten zaie. Eta bai, horrelako bi bloke erekiko dira, bertan alojamentu asko erekiko dira, baina hauen ezaugarri teknikoak kontuan izan da, bertan pertsona bakar bat bizial izango da, alkilerrean, urte kopuru mugatu batez, eta beraz hortikan familiak eta umeak ez dira etorriko. Hortaz, beno, esan diozun galderari ere ez diogu justifikazio garbirik aurkitzen. Eta eskatu diogu, hezkuntzari eskatu diogu, justifikazioa, jakin nahi dugu, prozesu honekin gurasoak mobilizatzen hasi ginenetikan laster urtebete egingo dugu, udaronetan urtebete izango da, eta gure orain dela gutxi arteko lan hildo nagusia elkarrizketa eta informazio eskea izan dira, eta alderdi politikoekin harremanetan jartzen hasi garen arte, ez digute jaramonik egin, hezkuntzatikan. Jakin nahi dugu ere, hori bera nolakoa izan den, harreman hori nolakoa izan da, ezakit mareatuak edo sentitu zarete? Mareatuak edo ignoratuak horrein dela gutxi arte, eta orain mareatuak, agian bai, akaso bai izan liteke, hori hitz egokia. Esan bezala aurreko urteko udaran hasi ginen, eman genuen lehenengo pausua, ikastolako eskola kontseilutik bertatik, elkarrizketa eta informazio zehatzaren eskaera ofiziala izan zen, eta ez genuen erantzunik jaso, informazioa, hain justu, zuen proiektua 3. lerro bat erekitzea da, guk azaldu ditudan zalantzak dauzkagu, eta azaldu ikuzue. Zergatik, nondik ekarriko dituzue ume horiek. Gure eskaera hori izan zen, hasiera batean, eta erantzun ere ziguten egin. Ez askorik ere ziguten erantzun. Aurrerago, eskola kontseiluaren izenean egin genuen, eskaera ofizial hori formalura, eta guraso elkartetik ere bideratu genuen, eskaera berbera. Eta haien erantzuna, horbait jaso genuen, baina haien erantzuna izan zen gai hau eskola kontseiluarekin jorratzen ari zirela. Beraz, biztan da beraien erantzuneza. Eta horren ondoren, aurten, urtarrila, otsailetik aurrera edo, lehenik eta behin udaleko alderdi politikoekin harremanetan jarri ginen, ea hau nolabait bideratzerik baote zegoen, ezertan laguntzerik baote zuten, eta hor oposizioak ondo erantzun digu, ondo hartatu gaitu, lagundu digu, EH Bildurekin, PP-rekin eta Elkarrekin Podemosekin izan ditugu elkarrizketak, eta PNV-ko kontaktura emateko gutako guraso ematek bat zuen, hitz egin zuen, eta horren arira, orduan bai, hezkuntza saila gurekin harremanetan jarri zen, eta eskatzen genuen bilera hori eman ziguten. Aurreko, pasaden, maiatzaren 11an. Elkartu ginen, Donostiako Handia kalean, Jaurlaritzako delegaritzan. Amaia Urzelairekin, hezkuntzako Gipuzkoako lurraldeko ordezkariarekin, eta Eugenio Jimenezekin, hezkuntzako zentro eta antolaketa zuzendariarekin. Eta bileraktan, entzun gituzten, gure argumentuak eman genituen, gure ezaguna zuten baita ere, baina azaldu genuen. Beraiek ere, beraien arrazonamentua eta eman ziguten, eta beraien aurre ikuspena, nola baita esataren edo gure ondorioa behintzat zera izan zen, badazpadakotan oinarritzen dela. Itunpeko zentru batzuk azken aldian isten ibili omen dira, eta ikasle horiek hartatu behar izan omen dituzte, sare publikoan edo itunpeko sarean, eta horrelako balizko egoera baten aurrean, baliabide hauek behar dituzte. Loyola, Amara, Erdigune, eremuen. Eta, uler liteke, baina hor, noski guk guraso kalean ikusten dugun errealitatea lehenago deskribatu dudanan hau da. Ume txiki gutxiago, dauzkagunak aziz eta gaztetzen doaz,
Eta orduan eskatu genien, bale, aizue, hau guztia aztertuko zenuten eta horren justifikazioa partekatzerik izango zenukete. Eta, zuzenean partekatu ez, izan zen beraien erantzuna, baina zuen zentroko, zuen ikastolako zuzendaritza taldeak badauzka. Analisi horien, azterketa horien, txosten teknikoak badauzkate. Oso ondo. Eta zuzendaritza taldearekin elkartu ginen, eta hauek ez omen daukate, inolako txosten teknikorik. Beraz, horrelaxe gaude, azalpena bai, baina itxura batian behintzat faltsua, haien sinesgarritasunari ezin diogu inondikan heldu, eta hortaz protesta bidea hartu dugu, nola bit esatearen. Bai, jakin nahi dugu baita ere, hemendik aurrera ea zer egin asmo duzuen, nola jarraituko du protesta bide horrek? Bai, oraintxe hasi berri gara, nola bide honetan, eta gure lehenengo mugimendua sare sozialetan kontuak ireki, pankarta batzuk jarri ditugu ikastolako esian bertan, horiek ere, ostiralean jakinarazi ziguten, kenduarazi dizkigute, hezkuntzak zuzendaritza taldeari deitu omen zion, eta kenduarazi dizkigute, kendu ditugu, eta ikusiko dugu, auzoan han edo hemen jarriko ditugu, berriz ere. Pankartak, kartelak, asteazken honetan guraso komunitatea argazki erraldoi batera deitua gaude, gure protesta, bistaragarriago egiteko, eta horrengo zoriz izango da. Berean, bide politikoa lantzen jarraitzen dugu, baita ere, eta udaleko plenoan mozioak aurkeztuko dituzte, aurreko baten interpelazio baten batzordean lanketan egon ginen, eta legebiltzarrean eskumena jaurlaritzarena, hezkuntzarena jaurlaritzarena denez, ea hau jaurlaritzara iristea lortzen dugun. Eta gure eskaera lehenik eta behin, 3. lerro honen ezartzea geldiaraztea da. Eta behar eta merezi ditugun azalpenak jasotzea. Horiek dira gure eskaerak. Adi, beraz, izango gara heltzear dauden hurrengo pausoetaz, Aitor Lizeaga, Loiolako ikasbide, ikastolako gurasoa, eskerrik asko goizonetan gurean izateatik. Eskerrik asko zuei. Eta eskerrak baita ere Patxi Zabaleta eta Begoña Arrasti, nahi duzun arte? Bai, bueno, ongi izan. Eskerrik asko eta hurrengo arte, agur. Bai, hurrengo arte. Agur. Goizeko 10 dira, Aloiun flotillako kideen aurkako eraso egin eta ordu batzuetara ertzaintzak beste esku hartze bortitz bat egin zuen Alabeseko zaleen aurka, atxiloketak eta kolpeak izan ziren, Arabako Garrasiak taldeak erantzukizunak eskatu ditu eta kriminalizatzeko saiakera salatu du. Itxaso Leon, egunon. Egunon Peie, egunon entzuleok, bai Alabeseko zale taldeek gogor salatu dute igande honetan Foru Plazan 24 ordu lehenago Mendizorrotzara bidean gertatutakoa. Ertzaintzak Alabes Raio Vallecano partidaren aurreko kale jira baten aurka egin zuenean. Diotenez, aitzakia izan zen bengalak piztu zirela, dagoeneko libre dauden 2 pertsona atxilotu zituzten, 21 eta 32 urtekoak eta hainbat kolpe jaso zituzten. Igande arratsalde honetan egindako premiazko agerraldi batean Gasteizko jarraitzailek gogorarazi dute Europako finalaren 25. urteurrenaren ospakizun soil bat zela lehen mailan jarraitzea lortzeari erantsita eta hainbat belaunalditako zaleek parte hartzen zutela bertan. Arrazoi berezirik gabe adierazi dutenez, ertzaintza bortizki oldartu zitzaien bertan zaudenei guztiz justifikaezina bezala deskribatu duten eraso baten bidez. Atxilotutako 2 pertsonen absoluzioa erreklamatzeaz gain, Arabako Garrasiak erantzunak eskatu dizkie operatiboaren buruari eta Lakuako gobernuari. Kargen ondoren, iraultza Alabes Raio partidara ez joatea erabaki zuen protesta gisa, armaila utzik utziz. Elkartasuna adierazteko Mendizorrotzara joandako bukaneros taldeak animazio batetea erabaki zuen.
Eta Arabako hiriburuan geratuko gara, zuzen Gasteizko Ursa lantegi abandonatuan bizi den pertsona batek leku horretan bizi direnen egoera latza azaldu du eta maiatzaren 13an Errekale horren izandako gertakari larrietan ertzaintzak parte hartu zuela ere baieztatu du. Alabedik eta Arabako aleak elkarrekin egindako lan berri batean lekukotza kontatu duen pertsonak hainbat hilabete daramatza Adurtza auzoko lantegi abandonatu horretan bizitzen eta beren hortasuna gordetzeko eskatu du errepresalien beldur. Ursako egoilar horrek bere bizitza lantegizarrean nola igarotzen duen eta un pertsona baino gehiago bizi diren egoera azaldu du. Denbora daramate urik eta argirik gabe ertzaintzak hornidura eten baitzian. La vida todavía es muy difícil, muy difícil. Sin luz, sin agua, sin baño, sin nada. Joan den maiatzaren 13an liskar fisikoak izan ziren Ursa fabrikan bizi zirenen eta Errekaleor auzo librekoen artean Errekaleor bizirikek salatu zuenez liskarroiek ertzaintzak bultzatu zituen. Balekukotza honek berretsi egiten du hori eta gainera gertatutakoa argiago ulertzeko aukera ematen du. La policía vienen muchas veces, siempre en la noche, por contar a la gente, por información para la gente. Por dar documentos de gente. Gertaera horiek gertatu baino egun batzuk lehenago maiatzaren 10etik 11erako gauean lekukoaren arabera polizia fabrikara hurbildu zen goizaldeko 3 aldera, zizailak eta borrak gainean eta jendea lo zegoen lekuetara bortizki sartu zen. Kalez jantzitako agenteak zeuden eta beste batzuk ertzaintzaren uniformearekin. Lekukoaren esanetan poliziaren furgonetak ikustean fabrikako bizilagunek pentsatu zuten berehala deportatuko zituztela jatorrizko herrialdeetara. Gasteizko dozenaka kolektibok mota guztietako elkarte eta sindikatuek elkarrekin azken asteotako gertakariak salatzea erabaki dute eta agerraldi masiboa deitu dute gaure arratsaldeko 7etan Gasteizko Foruen plazan fasismoaren eta polizia gehiegikeriaren aurrean herri boterea indartu lelopean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez ez dugu berririk errepideetan, baina hori bai eguraldiari buruz esan behar dugu abisu horia indarrean egongo dela beroagatik asteartera arte gutxienez, bihar arte gutxienez Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta goazen eguraldiaren iragarpen osoa entzutera, Iker Ibarluzea. Asteari ekiteko eguraldi eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta bero zakarra izango da izpide. Goizeko lehen ordutik hasita zeruan urdina nagusituko zaigu, naiz eta tarteka goi-hodei finen bat edo beste ikusiko den. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, zeruan urdinak nagusitzatek jarraituko du, tarteka goi-hodei fin batzuk agertuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Mendikontretan eta bero-hodei batzuk garatuko dira, baina ez du ekaitzetarako joerarik hartuko. Haizeak hego-ekialdetik eta zakar joko du ipar partean goizean, arratsaldean indar pixka bat galduko du eta ipar-ekialdekoa nagusituko da kostaldean eta ondoren azken orduetan lurraldearen barnealdean bereziki hegoaldean hego-ekialdeko haize horrek indarra hartuko du. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza oso epela izango da, minimoak 16 eta 21 gradu bitartean arendituko dira. Maximoek ipar partean goraka jarrituko dute eta bertan beroa oso zakarra izango da, 33 eta 37 gradu bitartean arendituko dira maximoak, ego isurialdean aldiz, temperaturan igoera ez da hainbeste antzemango, bertan 31 eta 34 gradu bitartean arendituko dira maximoak. Gaurkoan, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Guzti hauekin edituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Pegi. Beno, nola, hasiko duzu astea? Tira, egunero bezala maite duten tartearekin hasi beharko dugu astea eta asteburuak eman dituen gora beraz, honetik eta txarretik denetatik asko izan du asteburu honek, uste dut heldu beharko diegula, ondoren Farma Olimpiaden inguruan hitz egingo digu Goiurik. Bueno, Farma Olimpiada ni jarri diet izena, ze iruditu zait asko hobea dela, beraiek jarri dioten izena baino. Ospatu dituzte Las Vegasen, duela ordu batzuk hasi dira, Enhanced Games deiturikoak, olimpiar jokuak bezalakoak, baina non dopajea ez den izkutatzen, baizik eta ospatu egiten den. Eta
kontatuko dizugu zer demontre den hau, eta zer gertatu den, ea munduko markak hautsi dituzten ala, ez? Oian aran ere gurekin izango dugu, eta zerua hemen liburuaren inguruan ariko gara, June Romateti bargurenen laguntzarekin. Puri-purian tartea erosatuko dugu, eta hainbat proposamen, pelikula eta telesail izango ditugu zuekin elkarbanatzeko, eta denborarik emango baligu, Sahara Libre Fest asteburuan ospatu den jaialdiaren inguruan, hausnarketaren bat ere elkarbanatu nahi nuke, entzulekin. Adi beraz, izango era. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Pili. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore heldu zaigu bihar ere bueltan izango era, jo? Naiz irratia.